Arratsaldeon ikusentzuleok eta pelota zaleok. Burrunba latza daukagu gaur Donostiako Atano 3. zergatik, Gipuzkoako herriarteko txapelketako finalak emango dizkizuegulako, eskainiko dizkizuegulako, eta Gipuzkoako herriartekoak beste lurraldetan bezala halako zera berezi bat sortzen du, eta hori begien bistakoa da. Ni Jon Eskuero esatari lanetan ariko naiz gaur zuekin, eta gurekin izango dugu Gorka Altuna. Gorka, arratsaldeon. Arratsaldeon, Jon. Atze burrunba, atze hotxa, txapelketa hau berezia da. Bai, egi esan da jaten bo desenten, itxoan nire hola final bate etorri gabe, eta ja ataria inguru hautako notatzeoan, zehose berezie, herriarteko badikoi, azkenen Aduna eta Hernani, Aduna oso hemen ikuste jut, Hernani arrasko, ber partu eharraz gozatzen jut. Ez diago esan, Hernani eta Aduna eta Hernani aurrez aurre ematen dik favorito Hernani aterako dukela. Bai, herri ere handixoa, aukerare gehiago, egi esan Aduna hemen egotea behantzako ja ikeragarri edek, eta bueno, favorito izango eta nolako partu beti berezik izatetxuk urduritasuneke bai, eta ea ikusiko ju, nike favorito Hernani ikusten, ea ze ikustazeuko. Politia izango dek, Gorka, gu ondo iruditzen bat zaik eseri egingo batzuk, eta hortik komentatuko dizkiago partidak. Oazen! Hernani eta Aduna eta Hernani aurrez aurre esan dizuego. Finala favorito xamarra aterako dela Hernani, elastiko gorriarekin. Hariko da Hernani eta urdinez Aduna, eta orain eserita beste modu batean ikusten dizkiagu armailak, ze kolore, ze ilusio, haude giroa, Gorka. Egi esan harrigarri, esan digut, zerbait berezi sortzen dula, eta egi esan hola afizionatukako partidutan ikusteik urte guztin kantxakola ez dela duten, ez da? Kolore gorrie, urdine, egi esan ambiente arrazotzen dugu. Maginat profesional jaialdi ere sinatuko liketek, alako sarrera bat. Bai, dudik gabe. Goian gazteak, beran hain gazteak ez diren asko, baina denek ilusio bera. Hernani ohitua gozegok, honetara, 5 txapela dizkik Hernanik historia guztian, Aduna berriz sekula finala urdenik ere jokatu gabea, eta pentsa zer egin diken, Gorka, 500 biztanle eskas, eta finalean sartu. Taldea edukitzea ere askodek, eta finalean sartu. Bai, dudik gabe. Txapelketa hasieran esan bazuekean, Aduna bezalako herri bat, herriarteko finalen gaur hemen Atano 3. egongo gala, etzeki sinisture ingoenike behaiek ez, seguraski. Hernanina, bueno, txapelketa hasieran nik usteit favoritona behak itxuala, eta ez teko onbesteko ez usteko, baina, oantxe hasiko eta aurreneko partiu eta ze ikuste du. Orantxe hasiko da, kadeten arteko partidua. Oier Arzuagaren sakearekin hasi da partida, eta beraz Gipuzkoako herriarteko finala, zerrestoa gora. Bueno, askotan esaten diagu gora jotzea hobea dekela, gaur finala dek, eta baina, bueno, hasiera txukuna, naiz eta gora jo. Bai, erresto eharra izan dek, esan beharra zeok, Xuarrek, bueno, gaur atzetioke nahikok, Xuarri Parragirre, Adunako atzelari lan eta itxukoana, baina, bueno, berez urte guztien aurretik jokatzeula. Eta sake errestatzei beti geixio kosta ezaiek aurlariri, baina erresto eharra indik esan gora juntzaiok, baina... Hernaniren izenean, Oier Arzuaga eta Lier Zugasti, dituzue kantxan gorriz biek 16 urte, eta urdinez Adunatik etorriak Odei Barriola eta Xuarri Parragirre 14 urte besterik ez, Barriolak, eta 15 Iparragirrek. Eutxi! Zugasti ezkerrez, kantxardian ez du gozatu, aukerakoa, dejada txokoan, ezker horman sartu gabe. Eta hori duelta magarrekoa duk, noski. Eta bai, ondo eman azta. Bai, dudik gabe, dutxak azkeneko momentu mutxu indala, behak igual pentsoikoik ez dela mutxu, baina bai, nahiko traketxo etzekit, Xuar behare nahiko aurrentzoan. Aire bila joan dek, Gorka, behira, Bai. Baina bai, arrazoidek hor nola mugitu den ikusi diagu Zugasti, eta ongi emandako buelta epaielanetan, Arroio eta Txoperenak 74 urte gaur, beraz,
Gure zorionik beroena, txoperena giantziarrari honek ere magina bat, partidu ikusi izango izkik eta ikusteko dauzkanak oraindik. Eta zet ilusio transmititzeiken alare, Bi herri gaina ilusio, bai, esan nahi dit, oidek, txoperena beak, frontoia unbeste aldiz etorri, gaur egoizen beste nunbaiten haitu ala esandik, eta esan pozgarri etorri, eta beti irrifarre batekin, eta esan aipatzeko abek eitzen dikelana. Goraipatzeko adek bai, dudari gabe. Iparragirre, bostetik, atzera. Zugasti ezkerre, zazpidik, hasiera. Importante izaten dek, batez ere adin hauetan, gorka hauek, kontuan hartu erratzeok oso gaztea dituk, eta presioare antzeman egingo dek, Dudi gabe, azkenen gaztek final gehiagik jokatu gabe ongoitxuk, eta herri artekoa, azkenen herri guztia atzen, aste guztien seguraski beste kontu igetzien haitxuko herrin, eta bai, lehen horreati, agian Hernani favorito xego ikuste ju, baina presiok eta azkenen ordu bete honetan inberratzeok, eta bai, beti iriki itzen ditu, nik beti irutzea finaletan da, presioa tarten da honen, beti iriki goaotean dala partidu. Hasiera hona eman diete, pelotari partiari eta propio gotatakoa izanek, txapa jodik. Baina Barriola bera ere hausart eta tira, bi eta huts bai, aurretik Hernaniarra, baina ematenik partida egon datekela. Bai, Xuar peloteon pare-paren ikusten diut, tantontan esaonikek, beak bizkarra gehiotan eako txikela, eta hemen ikuste jo errepikapenen aukera nahiko onazian, ondo botatak oinako izan, baina bueno, txapa, baina bueno, hausart, behantzako le, bueno, beha infantie, gaztena beha, eta bueno, urduritasun pixkate eukikoik, baina bueno, hasera mentza nahiko aurrea egiten hasidek. Arsua asakean, iruterdian botea egin, luze. Ezkerre, zortziterritik Iparragirre berrizareko gora, nio. Hau da, gozatu beharra, lehena eskuinez, orain ezkerrez, eskuan ongi sartu pilota bai, baina bietan gora joan zaio eta hiru eta huts dagoeneko. Bai, eta sentsazio ona transmititzen haiditukela esagonikek, urdinek, baina hiru eta huts, eta finaletan hasierak asko markatzen dik, eta ea tanton bat edo eitzen diteken, eta lehen egin berraitek bai. Gorka ematen dik juvenilen partida egon daitekela argien, Hernani oso favorito aterako baitek, beste eki oses zeukakelako eta diferentzia markatzen dituen pilotariadek oses. Beraz, adunak partida hau bai ala bai, irabazi beharra zeukak bizirik iritsi nahi badik hirugarren partidura behintzat. Bai, hemen partidu aurretire publikon arten eta hoxe komentatzen zen, batez adunarrak, aurreneko partidu honi garrantzia handi ematezekeanik esan dekenan gati. Gero eki osesek maila hortan eta diferentzia handi markatzeizkik, eta juvenietan pixkat ikusten dek Hernanin alde gehiago daula eta partidu hau erabat garrantzitsu egitek adunarrak. Iaz galdu egin zuen finala Hernanik, Oiartzunen kontra hain zuzen ere, iaz parte hartu zuten 6 pelotarietatik 5 ari dira edo ariko dira gaur, bi hauek iazko finalean izan ziren adibidez. Eta esperientzia ere gehiago, eta adunarrek tanto bat lehin egiten duten beharra daukate eta. Bero ere bai, Gorka, egun hauetan sargori, bero izugarria eta nabaritzen dek beroa ere sartuta zeokela frontoian, Bai, bero, eta esan du, egun hautan gaurre bero itxendik, egun hautan beharra pelotazioa iso. Zer, resta eraman! Barriola jokoan sartuko da. Oso gizabaldutakoa, horreskuina bilatzen badiako. Oso tanto ona, Xuar Iparragirrek. Botella handia ez, zema kilo izango ezkipa, 50 kilo ez da ere. Askoz gehiago ez. Ez da ere, eta ze pelotaka, ze bizitasunekin atera zaion eskuditik pelota. Eta gero ongi zabaldutako pelota izan dek, eta ezkerra izaki Arsuaga ezin bildu. Bai, Xuar azkeneko aste autoan gaina ikusteko aukera eukit, aurreko asten Gipuzkoako finala joatu zian, Idiazabalen hori da, lauterdin, eta ikiarri pelotari dala irutzen zaiak, eta esan diuna, aurrelaria izanik, eta gaur ze hasiera bi erresto botaizki gora, ez zaiona, atzen inungo momentutan, pelotana ondo jarri egoki. Eta urduritasuna ere, orain falta berri saketik. Pelota beraien atera ditek adunarrek, pixka bat kolore beltzaxoa zeuak,
motelxeago izango dek noski eta, pena. Hoixe, ez dik behar gaztek garrantzitsu izatek, hasiera una itea, urduritasunek pixkanaka juteko eta deskonfiantza hoik, eta hasiera ez dik horren hain, baina aber pixkat jartzen deken partidu aurrea junala. Botea ondo eragin zio, baina eskuan gaizki jodik eta ez tek lauko marrara iritsi, baina hasi besterik ez da egin partida, 5-1, gorriak aurretik eta berriz ere gorrien pelota kantxara. Nondi joaten deken sake ateratzera, hemen ikusten diagu plano dotore askoa, nondi joaten deken, Ezkerrak leku ere geixego, behar izan da, bedauan ez ondo. Oso erraz egiten dik pelotan, Parragirrek. Oso esku Gainean dek, eta ezin eroritako pelota hauen, eta etzekia atxedena eskatzeko tartea ere une egoki ezoten, eta Parragirre zarra, Xuarren anaia Inar diagu botillero lanetan, eta ongi eskatutako atxedena. Ondo eskatutakoa bai, komentatu diuna, hau aldeindako pelotazoa izan dek, pelotazok ez dituk erresak izaten, betire indar geixokin etortzen dek, baina bai ekartzekoa, ala eta guztiz, ekartzekoa. Urduri antzean, Arriola, normala, infantila da, gogoratu ezagun, oso gaztea eta adin hauetan urtebeteko aldea ere asko izaten da. Bai, haundi ikustek, korkutzen dare, Iparragirre behar eztek agian mutik indartxune ikusiko, behan ondone, Barriola txikixego ikustek eta esan dekena. Urte hautan, urte baten diferentzie bina, asko notatzen deko handi ingabe oten ditu gaina, eta bai, eta gero hemen daun buiekin da, girokin da, ezagun asko, ez tek erresa izaten horrelako unetan, makina profesionale ikuste izkio, frontoia beteta, eta finaletan, eta urduriago eta pentsa ba, hauk. Adunak historia egin du finalean sartuta, historia handia gainera, parte hartzeak ere zitu hainbeste izango, Adunak 500 biztanleko herri batean talde ateratzea kosta egiten baita, baina aurten talde atera, talde ona osatu, eta finalera iritsi, eta finalean sartzea bera ere titulu moduan hartu dute Adunarrek, naiz eta horrekin konformatu ez, eta entrenatzaileak esaten zidan, lehen Gorka, horrek balio dezakela pelotariak lasai ateratzeko kantxara, baina lasaigarriagoa litzateke partida berdindua litzatea. Momentuz 6-1 atzetik. Atxena ditik bueltan, lau pelotariak, sakean Arzuaga, sake ona da. Ezker Orman sartuko da. Oso, posturaz ere oso pelotari egokia dek, Oso pelotari. Esku osoa gane. Bi atzelariak, nor baina nor gehiago. Aukerakoa, laugarren kuadrotik. Moztu nahi, eskubiz, eraman, hortxe du aukerakoa Iparragirrek. Ez da ongi jarri pelotaren gana, alare atzeratu, Zugaztik, Zazpitik, eraman. Iparragirre agintzen. Ezkerrez jarri barrazken momentuan, eraman du. Zugaz, Barka, Arzuaga, atzera, airez jarriko da Iparragirre. Eraman. Zugaztik ere atzera. Ezkerran txo, lautik. Orain atzera gaibili behar, botibolea zeraman. Eta uste dut txokoan egiten saiatu dela, eta urdinen bigarren tantoa ibili egin behar Iparragirre Gorka, eta ez da gerreksia izango partidu guztian errimo horri ustea, baina bigarren tantoa egin ditek. Bai, partiuko pixue beha idek ematen Iparragirre, metro asko itoan ikuste jo horratzea, eta bai partiu hasiera dek, eta oen di bizi ikustek, baina bai ikesan dekena, oen ikusiko ju, bai dejaba itea jundek, zekit aukerik oguena zan, ziurrenik ez. Aurretik jundare Hernaniarrak etzekin nola ikusten deken, baina nik hain eroso ez dizkit ikusten, Zugasti behare ezin gozatu, alture ezin bilatu. Adunarren opariak izan ditu gehiena, bi erresto gora joan dagoa, Barriolak txapa jodik, sakea falta egindik, ezkerrez eraman gabeko pelota utzidik, etzeki, Hernaniarrek egindako tantori baute duten. Ez nik esango. Hortxe zeugek. Beraz, hori Adunarrentzat seinale hona dek, pixkat partiduan sartzea lortzen baditek. Bai, eta ikusten dek, pelote honeta bi atzelari, esagonike, Suar beak geixeo jotzen ari dela. Eta beira detailea, Gorka, Hernaniarren pelotarekin jarraitzera egitek. Lehen falta egindik pelota motelarekin Barriolak, eta
erabaki hona behintzat sakean konfiantza pixka bat hartzen joateko, honekin erresago, baitek luzeago sakatzea. Bai, oidek, ik esan dekena, sakatzeko ere hobeto, eta esan diuna, ez? Pelote ondare ez taula onbesteko beraz. Beira, ze bipareta egin diken Gorka, zuzenean joandek txokora, eta Arsuak dejada egin dik, eta pelotaren bizitasuna abiadura baliatu ze bipareta jo diken, Bai, esan diuna, oso pelotari edek horra atento zoan behi da, aukera ere una, bere ezkerxiago zoan, eta, bueno, eskubiko marra hoi nahiko libre zoan, baina, bueno, ikiarri ondo botatako ormadiko izan dek. Hemen txogotik txokora egin dau dejada izan dek, ez oso ona eta bipareta, ze dotore, ze abiadura eta ze zehaztasun. Oso ondo. Barriola sakean, luze. Zortzitik, Zugasti, eraman. Nio, ze erraztasun. Eta ze dotorezia. Gusto ematen du, honi begira egoteak. Moztu bien tartera, Arsua sartuko da jokoan, eta erabaki txarrak hartzen Gorka ala iritzen zaiak niri behintzat. Horretzekit jua daitia jundan, enikak esango, Nik bai ez esan direk, errepikapena ikusiko diagu. Ikusiko iu. Hemen bien tartera pixka bat pilatu egin zaio Iparragirreri eta albotik jota txak. Bien tartera jodik eta hemen txokotik txokora nahizi ala iruditu zaiak. Igual, bai, geisten saiatuek. Bai, ez diago jakingo, baina etzekiat bat taktikoki ere oso egoki jokatzen nahi ote dituken. Bai, Arsua gaiak aldutako beake iru bat baizkik elasonikek, lauek igual, iru bentza bai. Iru beste hormariko zein dago izan den. Bai, egi. Olako tantoa indetziuk duko. Eta bueno, orain ere ondo eskatutako atxedena Hernaniarren partetik, naiz eta adunarrei ere oso ongi etorriko zaien. Bai, eta hoxe, esatein, Arsuagak igual, behar ez diguain erabaki honena ez, ikusten dek, Barriolare asko aizaiok, jokun sartzen da asko aizaiok kostatzen, eta iruditzen zaiak Arsuak geixego saiatu beharko likela, arrisko handik hartu gabe, pixka Barriola bilatzen ez. Baina bai, ikesak taktikok ire zeak iruditzen asmatzen nahi danik. Joritzarrieta ikusi dugu Hernaniarren entrenatzaile lanetan, bera ere pelotari ona, bikaina izan dago, etzekiat ezagutu duen Gorka, bai noski. Bai, hau, oso pelotari ona izan dagoa. Oso ona. Zekiz, guandala zenbat utzuko zu, guandala asko. Bai, urte batzu bai. Baina gogoan diat, begien aurrean diat, nola infantila zela, jokatu zian kadetetan herriarteko final bat. Etzekiat irabazi edo galdu egin zitean, baina bera ere egonda zeok, gaur Barriola zegoken tokian. Beida. Joritzarrieta, Hernaniarren partetik eta Inar Iparragirre Adunarren partetik, eta hor oso irudi politia ikusi diat, Iparragirre anaien artean Barriola nola animatzen zuten eta ze talde giro sortu duten Adunarren artean ere. Barriola sakean. Osona, ikaina, luze, ia pasa. Gogoratu dezagun, hemen pasa inezkero bigarren aukera bat badela. Beraz alde horretatik ez da arriskurik. Atzera, gainean da. Barriola sartuko da jokuan. Dejada txokora, ez du asmatu. Atzera, boleaz. Eraman, beste aukera bat. Gozatu gabe, baina hanketara. Eta gora, eta epailek. Kosta zaie. Goran izan da nabarmen, goiko txapatik ere gora jodik, pelota horrek eta kosta zaiek erabaki hartzen, baina bai, asmatu ditek. Eta Xuarrek hiru galdutako eta hiruek gora botatako izan dituk, Ez zeukak ba alako premiarik ere hain goiko losa bilatzeko, ez da, Gorka, frontis herrian jota ere nahikoa, ziurrenik. Hala, ematezen, gero lanare asko izaiok pilatzen, Bai. Ikusten diago, Barriolare oso eskubin jarrita zeok, metro asko egin behar, eta nahiko behartu eta ikusteit, oain arte oso lan ona itxen nahi dekela esaonikek, baino arriskoi batzoke partu luzetxo ez dute zaio ningo. Baina ez dite beste aukerarik ere, Gorka, Bai. Idoi horri eutxi garratzekoatek irabazi nahi hau, detzeo besterik. Eta markailuan atzetik joan da, are gehiago. Zugasti, lautik, osongi, aire bila, Sotamanoz, nio. Ze ondo. Sotamanoz jo eta agintzera pasa. Orain berak aukera. Dejada zabalean, eta txapapera joan zai detzekiagu, edo nekearen lanak ditugen, edo beldurra zeukagen partia luzatzeko. Bai, pixka dena esangonik, ez etzekitu hendik, bueno,
bueno, ja partiu hasiera, ez, ja pixka nahiko aurrea baziek, baina behak ikusikoik karga handi, metro asko itxen nahi eta behak aukera ona daukenen tantoa bukatu nahi, toi izaten da lehen ormadiko ikiarri ondo ateazea, baina baino ontan dejadoi txapazpia guntzaiok. Bizea Barriola, urduri xamar ikusteit, oso hankageldi jotzen, gero infantilekin oitxute ongo jokatzea eta infantiletatik kadetetare pelotatan alde handie, egoten dek, eta iruizaiak askotan pelota behak jani txeula. Txapa gainean da, atzera. Eta tanto, eta Arsuak egin beharreko jokoa ziurrenik hau izango, degorre dejada txokoan egiten eta bere burua saldu dik bizpairu aldiz, eta atzera jo bien artean egin ezkero, nik uste eutxi beharreko gidoia hori izango dekela. Bai, oain ikuste ju, bueno, behak eztik, Arsuaga behak eztek gehiagin gozautako pelotazua izan, Xua roso aurrea juten dek, txokoare eraba behak urretxu nahi dik, eta bai, nik uste taktikoki aukeriko buena, pelotai alture eman eta Xuari lana pilatzea dela. Momentu honetan behintzat bai, gero konfiantza pixkat hartzen eta beti izaten dek aukera, baina 9-4. Arsua sakean, sake ona, oso ona hau, oso ona. Baina ezker horma sartu baino lehen jodik eta eraman. Bere burua saldu, Barriola, ez du asmatu. Atzera oraingo honetan bai, ibili egin behar Iparragirrek, zazpitik, eraman, eta baztertu. Atzera, airez, ez, keinu azkenean. Eraman Zugaztik. Atzera, Iparragirrek, oso. Ongi Zugazti ere. Atzelariak piloteo. Barriola jokoan sartu, ezkerrez jarri da. Aukerakoa. Zabaldu hanketara. Eta tanto! Hor ezkerrez zabaltzen ez duei asmatu Barriolak eta ikusten dek. Antzematen zaiok infantilia dekela, gorka. Bai, aldea handiezio. Kolpez eta bi aurlarin artene gorputzen bertan ikustek ez. Einegoa, Arsuaga, Barriola joan dioken kilo batzu falta zaizkiok eta esan diuna, oso garrantzitsu izaten dek batezek gaztentzako onbo hastea eta ez dik hasierik onena izan Barriolak eta oan ikustek urduri pelotanare esan diuna, oso gainea etortzen zaiokelako Natxoni eta bai, nahiko lan izango dizke adunarrak. 10-4, lan erdietarako tanto bakarra falta Hernanik eta San Juanak bukatuak izango dituk noski edo gaur bukatuko dituk edo... Gaur bukatzen Hernanin eta festa giroa Donostira ekarrita lehen txeri dantzaren doinuak entzun dizkiagu eta hauek festa luzatu nahi ditek gaur gauean ere. Bai, lehen Hernaniar pelotari batekin hitzeiten haitxun hauk eta bueno, komentatu zeakea 654 no, San Juanak izanagatik 654 sarrera saldutxu ala. Horri ikustek ez, Hernani herria hundi edo, baina 654 etortzea herriko festatan, zerbait hundi edo, oso hundi edek. Ikusten dek herri ere pelotarin atzetik dagoela. Adunarrek berriz, herriko frontoian antolatu ditek afaria, irabazi edo galdu berdin ospatu behar omen ditek, eta 254 omentzo dek izen eman da, beraz herriaren erdia frontoian izango dek gaur. Bai, euna hundie hauntzako, lehen komentatu dut, askotan, gero finalea etorrita denak irabazi nahi izate eta normala dek, azkenen kirola kompetizio laxe de, baina aduna bezalako herri bat etzekit gehore zenbat aukera izango dituen final batea jatzeko sozaiedek, askotan aztutxe batxok, baina zen meritu etzekit zenbat 500 biztanle, ez da? 500 biztanle, bai. Biztanle. Eta bueno, azkenen pentsatu behar du Oiartzun batekin, Hernani batekin, aurreko hasten Bergaran kontra finale erdia joatu ziren, eta oin kontra kompetitzea bakarri eta finalea jatzea ikearri edala. Lehen ere izan ditu kasuak, gorka gogoan diat, Berrobi adibidez, bai. Final batera iritsi guan. Bueno, herriko eskorxiagoak ja Astigarraga eta ere bai, baina bai, meritu keragarria. Baina herri batzu bai juk talde ona ateratzen ditekenak eta hiri inguruan Altzoa adibidez. Bai, Altzok aurten ez dikatea, baina urten baten atea izan dut eta talde ona. Eta guizketan ari gaiuen bitartean, 3 tanto jarraian, 3 opari jarraian. Gora, lehenbizi Zugaztik, gero Arsuak eta orain boleaz ezin eraman, eta
eta Hernaniarra bera egari dituk adunarrak bizirik mantentzen. Bai, urduri ikuste itxuk pelotarik. Tentsio ikearri ezok. Nik uste beake bakiela partidu hau ikearri garrantzitsuala. Lehen komentatu duna, juvenietan oso favorito Hernani, eta nik uste presio sentitzen nahi diela, eta behi dagoen egora. Eta Barriola txukun sakatzen ari degoren, Bai, luze, eta eskuan ondo sartzen dik pelota. Bai. Eta Arrietak bigarren denbora eskatu behar, eta ematen zian, nahiko bideratuta zeuzkatela lanak, baina hemen herriartekoa dek, urduritasuna askora egiten dik, eta tantoak era honetan egiteare lanik egin gabe alegia Iparragirrenentzat oso garrantzitsua. Hoxe komentatzen ekean, Iparragirrenentzat bea ikustet nik librena, laukoten irutze zaiak, bueno, faio batzuk indiztik, baina esango nikek onena bea idala izaten laukoten, pisua handia idek ematen, eta hor momentun baten ikusi joagian nekatu xegoeo, baina ikiarri ondo etorriko zaizkioan 3 lauzpatantok, eta bai, 8 eta 10, 10 eta 4 junditu, guain 8 eta 10, eta partiu daula ematek. Hemen ikusteituk, Iparragirrena nahi ere, erabagainen. Nahi, inguru guztian nahi, Bai. baina pelotari egin behar lana. Ilusioa, 24 herrik parte hartu dute aurtengo herriarteko txapelketan, kopuru izugarria da, izan dira urte pobreagoak, 16, 17 inguru horretan ibili direnak, 24 kopuru haundia, kopuru borobila, eta bi herri onenak esateak aso gehitxo gorka hemen zozketek eta sekulako garrantzia izaten dute, baina bueno, alatxe esango diagu, onenak gaur gure artean, Hernani final 8renetan sartu zen leian, Aretxabaleta, Azpeiti eta Oiartzun utzi ditu bidean, begira zer bi herri, Azpeiti eta Oiartzun bi historiko utzi ditu bidean. Oiartzun azkeneko urtako txapeldun, Dudari gabe, 2022-25 lau titulo jarraian irabazita. Iaz Oiartzunek kendu zioan txapela Azpeitirik. Eta adunak berriz, Oñati, Zestoa, Zaldibi eta Bergara utzi ditu bidean. Gero aipatuko ditugu. Sake luzea bai, oraingoan ongi eramana. Iparragirrek, akatsaskoko finala ikusten ari gara, urduritasunak eragiten duela zenbat tanto egindakoak ikusi ditugu bat, Ormabiko ura. Bai, hoxe saonikek. Baina puntua berdin balio du eta lanean jarraitu beharra dago hemen. Iparragirre agintzen, atzera gehiagi gozatu gabe. Zugasti, ongi, boleaz jarriko da. Eta huts, nahiko denbora bazian atzera etortzeko horka. Hoxe esatean, ekan hori iruizaiak oso aurren, kokatzek behare, etzekit beldurrez zer dauken, zugasti beha moztu egin ezkeo ez zoten deken aiatuko baina iruizaiak pelote onda momentu askotan aurre egoteala. Behare botea oso ondo ikuste ju, esan diuna, momentu askotan bik botea jartze genen, askotan beak dominatzek xuarrek, torri iruizaia presaka aurre egin ez. Erabaki txarrak hartzen bai, 15 urte besterik ez eta ulertu beharra dago, baina erabakietan ez dira gehiagi asmatzen ari lau pelotariak. Lan erdietan aurretik 11 eta 8, partida joan den bezala 3 tantoko aldea ez da inbestekoa. Ez, eta ikustek, ez. Beak barrun sartzea bai Xuar eta bai Barriolak ikuste partio honek arrisko izan izakela. Bai, arrisko ondia dik bai. Sakea ona dau, ezkerrez jarri behar. Eta pilatu egin zaio, sake ona izan dek emandakoa eta tira egindik pelota horrek lurrean. Bai, oain arte atea un sakeiko buena. Bai. Eta sakez egin dagoak ere urrearen balioa ditek hemen, 12 eta 8. Eta lehen komentatzen atxu atxokena. Ola herriarteko finaletan da egi esan, etortzen atxoken eta gaztek, eta ni behintzainin espero aurren tanto asko indako partidu izango banik, ez faio asko egatxo ikusten, baina lehen esan dagoa, urduritasunak eraginda darela iruditze zaiak, bai guain bestea, sakez? Beste bat sakez bai eta gerturatu egiten dituk adunarrak, baina ezin berdin du, lehen ere gauza berdina gertatu dek, Joritzarrietak denbora eskatu dik eta berriz ere aldea lortu ditek Hernaniarrek eta orain ere bai gauza askorik egin gabe berriz ere 5 tantoko aldea eta 5 tantok asko balio ditek garai honetan. Eta komentatzeko, ez? 6 eta 1 asitzuk Hernaniarrak aurretik, adunako botigerok etenaldi eskatuik, gero hor partzial txiki bat indi adunarrak, gero Hernanikok eskatuik eta
Sagonik etenaldi guztian asmatzen nahi diela, etenaldi eskatzeko garaia. Eta Arzuaga sakean asko asmatzen orain, hau ere sake bikaina izan dek, eta 3 sake pozointxu atera izkik bata bestearen segidan. Asko, eta oain lehen, abantaia juntzaieken bezala, oain berriz beste 2 minutun berriz abantaia oso poliki hartu hilek. Eta orain denbora eskatu duena, adunako entrenatzailea aipatu diagu, Hernaniren ibilbidea Azpeiti utzi zuela kanpoan, gainera Azpeitiren kontra Joanekoan galdu egin zuen, eta itzulerakoan 3-0 irabazita sartu zen finalerdietan, eta finalerdietan Oiartzunen kontra, akaso favoritoak Oiartzuarrak izango ziren, baina Hernaniarrek lan bikaina egin zuten, gora bera batzuk ere izan zituzten Oiartzuarrek, mina hartu zuen, Leonetek adibidez partida batean, eta ondo merezita Hernani finalera, eta adunari buruz zer esan, kanpoan utzi zuela lehenik eta behin Oñati, gero Zestoa, gero Zaldibia, eta Zaldibiaren kontra Joanekoa galdu, 2-1, itzulerakoan 3-0 irabazi beharra zeukan, ze tantoak ere kontra, ez da 20 bat edo zertzituen, asko, ikaragarri, eta zer da 3-0 irabazi. Eta horri izan zien partidun bat, ez da Joaneko partidun 22 galdu, eta gero bueltakon buelta eman. Irabazi. Gauze harrak ikustezko pelotan. Eta gero Bergararen kontra ere, gidoia behar bezala atera. Eta nagusietan 17 azpitik utzi behar adunarrek Bergarakoak, eta bai lortu ere. Pentsa, 6 bilbide adunarrek. Atzera, oso ongi, Zugasti. Zugasti guain partidun hobeto xego ikusten dit. Galdu gabe eta orain ematen gainera. Eta guain pelota altura ondo bilatuz, eta aurre pelota zoarra. Nahiko agindu hori eramaten aukerakoa. Atzera ikusten diago, taktika nola aldatu iken lehen esaten geniana, Bai da. Hau behira ze pelota gara eta Iparragirrek ibili egin behar. Gainean hau ere, ez txapa. Eta zortea ere ez ditek lagun adunarrek, 3 txapa. Lehenbizi Barriolak dejadarekin jotako txapaura eta azken biak Iparragirre jotakoak. Baina Hernaniarrak orain hobeto jokatzen gorka. Bai, eta askoz gehiago gozatu, batez altura bilatuz. Zugasti hasieran esan diu. Igual gehiegi galdua bebeare, baina altura ezin bilatuz. Ikusi ju, eta oain, bigarren parten ikusten dek ez. Oain pelotazo eharra jozizkiok, altura bilatu. Gaina frontixonek tiare asko ikendik, ikusten dek, garai batetioken pintatu ezeok. Mate edo nola deitzen dugu, mate kolorea o pintura. Espezial batekin, bai. Bai, eta ikusteke, frontixere arraezitxoeik, eta alture ondo aprobetxatu ezkio pelota urruti juten dek. Frontoi dotore askoa, Atano Irugarna garai baten, ano eta deitzen ziotena, frontoi bikaina, aitzagiri gabekoa. 15-8, pixkanaka, lanak osatzen Hernaniarrak, eraman, ongi utzitako pelota atzelariari. Barriola, gainean, eta oraingoan, oso ongi, ez ustean harrapaitu gaitu gu ere bai, txokoan dejada, bikain egindakoa. Barriolare sake kenduta, denbo asko zeoala, pelota zeo joa esango nikek, eta oain etorri zeokenen gejada, itxeetzikit aukerik onenare izan dan, deskonfiantza eramatera, bai, konfiantza bate gabe eta eramatera joan dekela, horregatik jodikela efektorek. Azpiko posture hortan altura emateko ez daukela konfiantzik alden itxeiola, eta efektoa erabiltzen aidek, baina oso motx utzirik oango ontan, eta oso neako hona botaik. Begira ze irudi politia, ikusi dugun hor, urdina, gorria, kolore guztiak. Giro eharraziok frontoien. Zortzi tanto dituzte urdinek eta 8 gehiago 16 gorriek. Sakea, erdi-erdikoa. Barruan. Zer resto. Baztertu gainera. Aukerakoa Barriola, geha zer egiten duen, dejada propio otatakoa, oso ongi. Eskubiz, bikain bildu. Ongi eskatutakoa, Zugastik eta eraman. Iparragirre, behar dute tanto bat, utxienez. Urdinek. Baina Zugasti bera ere orain pelota gehiago kentzen. Bai, lan hobea egiten airekoan. Aurrera doa Iparragirre, ezkerra irea, bikaina! Nio! Partiago tantori gonena bai hau gorka. Eharra izan dut.
Olaizola honena sinatzeko moduko izan dugu. Altunak ere bai, Bueno, gantxo Olaizola nahara esagonik. Hemen ezker horman ikutu du pelotak eta atzetik aurrera egin eta goitik bera zeinen dotore joduen gantxo Iparragirrek, tokitik aterata zegoen. Arsuaga eta ez du aukera alperri galdu eta 9. tanto aspaldi tantorik egin gabe ziren adunarrak eta bueno, lortu dute. Eta ikustek, lan handi egiten nahi dek, suar partiu guztien derutze zaiakoan saketi eta min handik ez bau egiten gehiago arriskatzen hasiko ala. Behare nekatu xego ikusteit, txispaz egual pixkat oso pelotari edek, eta pelotai alture eta ematen nahi de, baina ikuste txispat ez pixkat juntzaiola, deruzea bigarren zati honetan handik gehiago arriskatuko gula. Sake ona, eskubiz erantzuteko moduan, osongi Zugasti. Ezkerrez, atzera, nio. Ze hoki. Pilota ongi jotzen duenean, plazerra dek motila ikustea, Eskatu egin dio Iparragirrek, deja da txokoa, zuloa bazen. Aurreratu, bipareta joko du, baina kanpora, oso kanpora. Azpiti jotagoa izan dek, efektoa eman ziok eta frontisa berak botadik pelota, kanpora. Bai, arrisku handik, beak tanto azkar bukatu nahi dik, eta, bueno, horre, eharki getxidik pelota, neakua ondo botatako izan dek, baina hor, bi Hernani harrake nahiko aurren zeduan etzekete erabakiko honena izan da, baina ez dek errexea. Oso zaila arriskatu egin nahi, bukatu egin nahi, baina ez du asmatu azkeneko honetan eta partida bideratu xamar gorriek, baina hemen ez dago ezer erabakita eta garbi ikusten dekena dek hemen finala jokatzea oso zaila dekela eta are gehiago adin honetan. Bai, dudik gabe, eta finalak, bueno, urte guztine txapelketa asko joatuko izkie, eta esate isuarrek aurreko hasten joatu zin Iriazabalen finala, baina Sabonik egarko final honekin zerikusik ez daukela hemen. Giro ikearri ez zio, jende asko, grada eta behiratu eta ezagun asko ikusiko izkie behaiek, eta azkenean aste osoare hoixe burun, herritarrak beste gauzik etziekean esango eta ez dek erresa izaten. Haik esan deken, hau handi gutxigo adin hauetan. Zaila da, finalak jokatzea, are gehiago finalak irabaztea. Eta beste konturik ez, aste honetan. Eskolan oporrak hartuta izango dira noski. Baina pilotan ez. Eta oraintxe bialtzen ziatek datua, 1150 launetik gora Atano hirugarrenean. Ederra dek, Eharra, sarrera eharra, lehenik esan dekena. Makinat profesionaletako partean ikuste ju jende gutxio frontoien. Giro bigaina, Zuarria. Sake ona. Osona eta eraman, barruan, bai, ez gora joan zaio, nahiko egindik, asko baino aski ez. Sakatzen asko ari de gorein, Arsuaga. Asko. Eta Barriola behare airez, bueno, sartzeko lan zaie dituk, konfiantza edade autoan dara ez tek erresa izaten, Aireko lan hori errestotan, bai asko asmatzen, Xuarri ia sake guztik ezkerpaetan sartzen ez zaizkiok eta erresto oso nahi izan deke, haure gora juntzaiok. Ez diaguaztu behar, Iparragire bera ere aurrelaria dekela eta maila hauetan askotan erabakiak izaten ditu postu zaldatzea, baina kasu honetan ez dek adunarrentzako konponbidea hori. Ez dik ematen konponbidea buena da. Hau ere sake ona, eraman, aukerakoa Arsuagak. Ederki zabaldutakoa, eraman Barriola, ongi. Gozatu gabe Arsuagak kasu honetan. Eraman Iparragirrek, Zugastik aukerakoa. Ez da ongi jarri pelotaren gana. Eta lehen aipatzen genian neke fisikoa eta nik uste pixkoan nabaritzen ari dekela, Bai, dudik gabe, beroa, metro asko egin behar. Guain ez ze hoki. Galdutako batzu baizkik, baina aipatzekoa izaten nahi dela irutzaiak Xuarre lana, Pilotari ondo jotzen dionean ikustekoa de, gustagarria de motila, oso ustarria eta gainera gauz bat zeukakona, oraindik ere egin gabeko motila dekela eta
hobetzeko tarte izugarria ikusten zaio mutilari. Bai, ikuste zaiok bere progresioa pixka bere gorputzea egiten bat zaiok eta metro zentimetro batzuk hartzen baizkik eta zaiok egin lezakeen pelotari dela, golpez oso indartsu ez dek ikusten, oso indartsuari bere adinako mutil normal bat ikusten dek, baina oso beso bizi ez eukek, oso eskugozoa, eta pelota ikutsu txendik eta irudizaia seinaleiko buena hoixe dela, adin ontako mutil batentzako eta esan diuna, torkizunen gorputzek eta launtzen bazia irudizaia mutil honekin gola pelotan. Itxura aladik bai, eta Hernaniarren jarrerare goraipatzekoa, hor 10-8 gerturatu dira, adunarrak 3 pelota jarraian galdu dituzte Hernaniarrek, baina atseden eskatu Joritzarrietak eta handik aurrera beste partia bat ikusten ari gera, batez ere Hernaniarrak askoz zuzenago ari direlako pelotan, zuzen. Taktikoki ondo joatzen. Hori. Ez ikusgarrekin gabe igual, baina taktikoki ondo joatzen. Sakean asmatudik. Sakean mina handia egin du Arsuagak. Eta bitanto besterik ez, lehen partia irabazteko eta Gipuzkoako txapela irabazteko ere aurrera pausu handia 2012an irabazi zuen azkeneko Hernanik Gipuzkoako herriarteko txapelketa Hernani historikoa izan da. Betidanik ze pelotari eman ditu Hernanik azken urteetan. Erroizenea datorkit gogora, Oier Mendizabalekin jokatzen zuen bikotea osatuz. Gorrotxategi, Ojuel, Markel Lizeaga, Azpitarte Anaiak, Joritzarrieta. Haundiak, oso pelotari haundiak, Felix Zabala. Beti Hernanik izan dik frontoi on bat, eta ala dik orain ere, eta pelota eskola indartsu bat. Herriko pelotari ez osatu inoiz eztek izan, nola kanpotik eta pelotari agartzekoa, eta klub horretatik, herriartekoan ere, beti talde ona. Ia beti 4-5 honenetan ibiltzeko moduko taldea, erregularra. Ikustek, herri pelotazalea dek Hernani, esan diulene, festak izan da 654 meneotea gauzearra erreantzako, eta ikusten dek, bera aukerare olako herri batek, herriartekoako lehen esaten aukerare handigoa zeukek. Eta bukatu da, lehenengo partidua, 22, Hernanik, 9, adunak ondo merezitako garaipena esango dugu, eta hortxe bien arteko besarka da. Eta lasaitasunear hartuko ziren, Nola ezpa, normala, esaten ari gara, esan eta esan oso pelotari gazteak direla hauek, ume batzuk, oraindik ere, oraindik akaso San Juanetan parranda egin gabea, gorka. Ingo zien. Hortxe mugan ibiliko dituk. Garreun azkar asteituk, Bai, oire egiadek. Eta ondo merezitako garaipena, lehen zatia, opari askokoa bien aldetik, eta bigarren zatian asko zuzenago jokatu ditek. Bai, esaten aigen itxoana. Agian ez dek partidek ikusgarrina izan, baina lehen zati urduri xamarri ikusi izkiu Hernaniarrak, bigarren zati nik uste taktikoki ere joatzen asko zoeto asmatuela, eta ezer izugarrekin gabe garrantzitsuna lortu diteko entzat, 22 aiatzea. Eta orain ikusten dizkiagu hemen, adunako gazteak, behan pelotariri animatzen, ilusio ikeragarrie, ekarriko zien haueke honea, eta lan ona egin ditxeko entzat eta arro eoteko txapelketa. Oain hemen izango diu, Zugasti. Eta hemen ditugu bi irabazleak etorri, zu ere Arsoa zorionak bihoi. Eskerrik. Haze lasaitasuna dakazuena gorputz barruan noain, Bai, pixka presioa genuen, lehenko partioa lako behirua, eta irabazi beharra zegoen, hori nahi genuen behintzat, eta, kontentu. Nik uste, eta esaten aritu gara, 2 zati izan dituela partidak. Aurreneko zatian elkarri aukerak eman dizkiozue, eta adunarra bizirik egon dira zuen opariei esker, eta bigarren zatian zuzendu egin zerate. Bai, azkenean lehenko zatin guk faiatu ditugu gehienak, eta behaiek uste tanto atin dutela, gero bigarren zatin ja atea genuna eta guztua.
sakearekin bigarren zatian asko izugarri asmatu duzu, Bai, ja aserre jarren ez da, bueno, ata hartzan. Atera dezute, eta lehenengo puntua ze garrantzitsua, ze hemen oso favorito hernaniarrak izango dira. Bai, bueno, zain favorito ez, baina bakigu, oso klaro dago lehenengo puntua, irua, bira bazituna egamanite, oso garrantzitsua, eta bixe. Lehen urtean etzen duten irabazterik izan, txapela jaztea ederra litzateke, Jode, poza edarra izan zen. Bueno, orain takoak endu, dutxatu eta lasai ikusi bigarren partida. Eskerrik asko bikote. Hortxe bi protagonisten hitzak ikusi duzue oso pozik, eta batez ere pozik ez lasai, eta, bueno, puntu garrantzitsua, oso garrantzitsua, 22 eta 9 kadeten arteko partida Hernaniren alde, juvenilak beroketa lanetan ari dira, eta gu, atseden txiki bat hartu eta berehala itzuliko gara, orain arte.
Arratsaldeon berriz ere Donostiako Atano 3. pelota ligutik hementxe jarraitzen dugu, nola ez dugu jarraituko. Oraindik ere erabakitzeko baitago. Txapelak nora joango diren ematen du lehen pausoa behintzat Hernanik eman du. Kadeten arteko partida erabakigarria 22 eta 9 irabazi dutelako Arsuak eta Zugaztik. Eta hortxe irudietan gazte mailako pelotariak. Hemen favorito Hernaniarrak aterako zaizkigu, baina parte guztia jokatu egin behar dira, eta ea zer gertatzen den. Elastiko gorriz Hernanitik datozkigu, Eki, Oses eta Manes Alberdi, 17 urte Osesek 18 Alberdik, eta elastiko urdinarekin. Adunatik, Aier Aburuza eta Peru Zestau, 17 urte Aburuzak 18 Zestau. Txapa bota dute Arroiok eta Txoprenak, sakea urdin, Gorka, bueno, orain atxedenean pixka bat izketan aritu batzuk batekin eta bestearekin, eta Hernaniarrak ez diago esango konfiatuta daudenik, baina irrifartxu bai, Bai, komentatiuna, oso garrantzitsua horreneko partidu honi garrantzia handia emateziekean, eta bueno, lehenengo puntu hau lortu ditek, eta oain gontan ikusten dek, batez Osesek diferentzi handik markatu behar lituzkela, baina bueno, pelota borobi ede, lehen latzak ikusi izan dizkiu, eta oso garrantzitsu iruditzen zaiak izango adunarrantzat ondo hastea. Hasiera Hernani bentaga pixkat hartu ezkeo, oso zaiek uste partidui buelta eman alizatea. Besteak beste Eki Oses maila handiko pelotariak Gipuzkoan eta Euskal Herrian onenekin ari dena, onenen artean eta ematen du, markatu behar lituzkela diferentziak, baina lehen ere handiak ikusitako batzuk, Orka, eta zergatik ez gaur ikusi. Hasi da juvenilen arteko partidua, sakean Aburuzak, eraman Alberdik. Esan dugu Hernaniarren partetik, iazko 6 finalistetatik 5 errepikatzen dutela aurten, eta Alberdi, atzelari gorria dugu berritasuna, aurtengo urte honetan iaz Oier Azpeitiak jokatu zuen, finala, ura nagusia daia da, eta aurten Manes Alberdi, beira ze pelota politia, Peru Zestau zazpitik, eraman. Osesek boleaz, bizi-bizi, eraman, aukerakoa, ezkerrez jarri beharko du ez, eskubiz, atzera, bizi-bizi, Peru Zestau, bederatzitik, eraman. Oses ezkerrez, zabaldu, luze-luze, beste aukera bat. Ibili egin behar Peruk. Ritmo handia jartzen Oses. Pelota ere ikusten deke, kadetekin alderatuta beste bizitasun bat eta beste seriotasun bat dutela pelota hauek. Bai, pixu gehixiokok. Begira, gantxoa, eta kanpora, baina seinale ona, Gorka, hola ekitea partiduari. Bai, aurreneko tanto oso ona ikusi ura esagonikek, nahiz eta azkeneko tanto, bueno, gantxoa ondo jotakoa kanpoa guntzaioken. Bai, bi atzelarik alture ondo bilatuz. Eta baina ikusten dek ez, Eki Osesek hartze genen pelota, bueno, beste abiadura bat, muti ere eharrazeok, hanka eharra beso uztarrak bikainek zeuzkek, eta ikustek beste ritmoa jartze dikela, baina bueno, lehenengo tantoa bentsat oso parekatu eta haber partidu ere hola sekuten deken. Etzegiat pelotari galdatu dute, baina horren erritmoa hone jarriko dik, Osese jarriko dik, sakean Eki Oses. Sotamano Zaburuza, eraman. Bixi atzera, eraman Peru Zestau. Gantxoa. Ederki defentsuan urdinak. Eta tanto. Lehen tanto adunarrentzat, eta bueno, ongi hastea ere garrantzitsua. Bai, lanuma itxen hasiela esango nikek. Eta bueno, lehen esan dio Eki Osesek, bueno, diferentzi markatu behar dizkikela, baina adunarrek netzako oso garrantzitsu irudizeak horta behartzea, ez? Beak eutx gutxitxe baizki, aldan guztietan ebitatzen badie eta, bueno, behartze baie, beak tanto asko itea, lehen esan diuna, finaletan da ez dek erresa izaten, eskotan aurren eta asmatzea, eta, bueno, aukera batzuk igual eukiko izkie. Eta ero presioa ere aipatu, arrazeo, orain adunarrek daukate irabazi beharra, baina hain favoritu ditu gorriak, zer galduri gabe joka dezaketela adunarrek eta gorri berriz kontrakoa. Bai, hoi favorito danak beti esateiu ez.
karga hori beti eukitzen dik. Favorito izatek, pixu hori eta oango partiu mentzat Hernaniarrak favorito garbik, esagonik 3 partiutan, katederrak hause ikusteula garbina, Hernaniarran alde, baina, aber partidue aldan da parekatun ematen dien adunarrak, eta partidua hasiera hontan ez da hausten. Sakean, Sotamanoz, gora, gauzari zailena indi, Gorka, beso bilduan jodik eta zaila, oan gora jotzea pelota hori, Eta garre erresto desentea gatxok ikusten, batez adunarrak aurreneko partidune xuarre gora batzu botezkik, eta iruzpalagoa behintzat. Sotamano ere besoa gehiagiztik zabaldu, errez bai. Aduna, bosteun bizanlego herria dela, baina Donosti txiki gelditzen ari zaie gaurko honetan. Gu nahiko lan eukitze genizkin, goiko txapoe jotzeko, nahitar ez geni jotzen. Guk alago partia garrantzitsurik etzegiat, ni behintzat ez dira jogatu, Gorka, higetzegiat, baina... Ez da nike. Horrengoan ezker hormarekin, ongi zestau. Boleaz ez du gehiagi asmatu, ez da buruzare. Atzera Alberdi, gozo. Aire bila, aukerakoa du. Ez du gehiagi urutzatu, eta eraman, aguruzak. Eta galanta egin dit, gerri arteko honetan gazte mailako adunarra hauek, Zaldibiren kontra joanegoan aixa galdu eta itzuleragoan bai alaba irazi beharra, maila handiko juvenilak dizkik Zaldibik, besteak beste Aetz López atzelaria, onenen artean ari dena, Eki Osesekin eta jokatzen ari dena, eta zer da eta adunarrek irabazi. Beraz, presiopean jokatzen ere bazekitek, gero egiadek adunako frontoitik atera eta gauzak asko aldatzen ditugela. Bai, dudiga berizea txapelketa hontan garrantzi eukiula, frontoiak. Oso ongi aurreratu da hor, Peru. Barruan ote, bai. Baditu bi ozta izan direnak. Jendeak esu da, gero ikusiko dugu errepikamena. Atzera bien bitartean. Eraman Peru. Peru metro asko ibili beharren hasiera honetan eta bigarren tantoa. Peru lana gustatzen aizaia eta hasiera honetan, Lan asko oitzen aidek, buena asko. Aukera daukenene, frontixe nahiko ondo bilatzen. Eta lehen komentatu duna, oso garrantzitsu edek behintzat, Osesebeak amaitzu zala tantoa. Baina aukera nahiko hona zin, txapazpia juntzaiok. Eta kezka batzuk sortzea behai garrantzitsua leheru izaiak. Torri ikusi du, paien ikuste asmatu duela. Ona iruditu zaiak. Hala ematen zian bai, hemen gainera ez du garrasto hutsa, Gorka hemen txapa zegok jarrita eta botea bintzan naturala egindik pelotak. Ongi Oses, errestoan. Ig esan dugena, gutxi galdu, adunarrek eta lana egin eta Hernaniarri irabazi nahi baute irabaz dezatela beraiek. Oidek, dudigabe, eta oan ikuste dut zestau, Hasiera, oso ondo ikuste lasai, altupe emanez. Pelota eta motil hau, nik entrenatzen nian, Gorka Andoainen, bi anaiak Andoainen ibilitakoa ditu urte luzean, eta sekulako goraka da egin motil honek, bai bere anaiak ere, gero ikusiko diagu Joanes Zestau, baina honek ere sekulako goraka da egindik. Berriz ere barrura, zaila izango da hau, eta tanto, bai ikuste guen hor txoste ingo zuela pelota horrek eta ez ondo jarri pelotaren gana. Ondo jetxitakoa izan dut, bai. 4-2. Eta burrumba latza armailetan esan dugu Hernanitik, adunatik jende asko etorri dela autobusak. Aipatu dizuegu adunarrek herriko frontoian ospatuko dutela, non bestela frontoi horri esker sartu baitira finalean, besteak beste. Eta berrita marban lagun bilduko dira frontoian, Hernaniarra beriz, nora joango ditu Gorka Hernanin zerde goikoa, sahardotegia. Itxasburu sahardotegira joango ditu Hernaniarrak. Hala esan die. Adunan ere sahardotei bikaina badituk, Bai, nahiko nazkautarei balen goitxuk dauneako Hernaniarrak. Ziurrenei bai. Txapara! Kadeten partian ere izan dizkitek alako pare bat eta orain ere txapara pilota hori. 5-2. Horreneko partiun esake garrantzia hundi izan dik, Hernaniarrak hortxe lortu hiela esaonikek
bueno, mina hundina egitea, eta oengo parte hunde ikusteke, Osesek, bueno, abiadura hundi emateziok pelota eta sakenen mine egin lezakela. Juvenil aurreneko urtekoa dek Oses, baina egindako gorputza zeukak, Bai, ikustek, hankak, bai besok, mutei oso indartxu edek eta ikustek, honek indarra sourrandik. Sake ona. Sake ona, Peru, geraman! Ezkerrez, kantxarrian, gare batean Julian Arreti jartzen zen zela, atzera. Olea, zea ba, eraman, oso ongiz estau. Bere burua saldu hor, atzera, goxo. Beraien lana esango diagu txukun egiten Adunarrak. Oidek, hoixen behar die. Aldan gutxina galdu eta, bueno, aukera dukenean pixkata saiatu aurre, baina aldan gutxina galdu eta partue gortua zibiltzak. Zabalera, bikaina. Esku altxatzen hasirek nik uste inertziagatik hori askotan gertatu izan zaiguk denoi, baina barruan izan dek eta oso ongi egindako jokaldia Adunarrek atxeden aldi eskatu dute lehenengo partidan. Inar Iparragirre aritu da aholku emaile lanetan eta oraingoan berriz Miguel Angel Zestau. Leitzarra jarri da aholku emaile Peruren eta Johanesen aita. Beida, enekian Leitzarra huenik. Bai, Leitzarra, Zestau. Hango paper fabrikan urte askoan mantenimendu lanetan aritutakoa eta gaur egun irakasle ari dena Goierri eskolan. Ez de gerritxarra, pelotaz, bueno, oso herri pelota zalea eta atzo asko ulertzen duena gainea. Bai, eta urte tristexo izan dizki, baina atzo CMO txapelketan finalerako txartela lortu zian Iruñeko Labriten Leitzak, 6 Leitzarrekin Lazkako Lapkeren kontra, eta herri arteko txapelketan Nafarroan ere finalean zegok. Beraz, lana oso ondo egiten ari duken herria, badakik zein aritzen duken entrenatzaile lanetan. Etzekit, oinatz. Asier Olaizola. Ara? Bai. Beida. Eta oso gustora umeak eta lana handia egiten. Beida. Azkeneko urte hautan ez duen beste entzun, Leitza, pelota mundun igual azkeneko Abel da oinatz, eta hoi pelotari hau nintek izan ditut. Garai batean ere bazizkiak Jaunarena, Ola Zabal, eta afizionatu mailatan Onsalo, baina urte tristeak izan dizkik, baina azken aldian oso lan ona egiten ari ditu, oso lan ona. Segi izatela da olaxe. Olatuak izaten dituk boladak eta aprobetxatu imarrituk boladak. Pasau. Luze, sakea. Dena den bigarren aukera izango du Osesek. Eta aipatu diagu Gorka gaur txoperenak 74 urte badituela eta beste Hernaniar bat zorion du nahiko nikek gaurko honetan izan ere gau pasa egin duten bi lagun badizkiat San Juanetan, baina ez Hernanin, baizik eta Donostiako ospitalean eki beloki jaiodek Hernaniarra eta ospitaletik begira omen zeudek finaletan, beraz, zorionik beroenak, Joni, Mairi, Oierri eta Ekiri, Hernanik beste pilotari bat irabaz izango dik aste honetan. Gaida ba, senale, zorionak, ne parteze. Gantxoa, eraman. Hanketara, bizi-bizi, osongi auruza, bolea sartuko da, goiti bera, bikaina. Bikaina eta ikustenek diferentzia hartzen ari ditugen einean, konfiantza ere areagotzen eta bere berri ematen hasi dekela Oses. Bai, ikustek, aurreneko tantotik ikusteuan, abiadura ez da, beste hiru pelotarik baino desente gehiago dala esango nikek. Eta bai, abantaia txiki bat lortu eta guain beida, bole haure arki sartuik, eskun. Enikek esango Adunarra bere lana egiten nahi dela esango nikek, baina guain eki behintzat diferentzi markatzen nahi dela. Bolea bederra izan da, garbi jotako gainera. Oso. Sakean. Gozta gutxi ikuste izkio bolea garbik. Bai. Aire bila, txokoan, baina ezkerpareta jo eta atera gintzaio, oso ongi auruza. Atzera, Manes Alberdik. Barruan, oso ongi Zestau. Eta huts, bigarren abadik gisa horretan galdutakoa. Bai. Ematea jundekor. Zerretzin pelota horrek, barrun jartzeko pelota izan dela iruditu zea, baina, honek Alberdi behak nek orduritasun izangoik eta askotan pasatzeke. Igual, olako aurlari bat aurren daukekenen, da, ike beti ondola ondu nahi, presioa, eta,
hasiera txarra nik esango induna, baina bi pelota zogarbi galduzkik. Garbia izan dituk bai, galdutako biak galere. Zuzen jokatzen ari dek Alberdi. Bai, lan ona itxen. Saketire garrantzitsu, asmatzea. Auruza sakean. Sake ona, bolea sartuko da ose, seitik, nio. Hori da, erraztasuna. Kanpotik erraz ikusten da, baina gero pelotan jokatu diaguno, bazeki hau ze zaila deken pelotari hola jotzea, begira, orain ere ze bolea. Ikustek, boleaz, abiadura hundi ematezuek. Orain ezkerra ere zesta hau. Gainean da, nahiko egin du honek ere. Atzera, naiz eta pelota pilatu zaion. Eraman. Bien tartera moztu, ezker horma gehitxe horrekin. Ongi Auruza defentsan. Ezker horman sartuko da. Osongi. Oses jokuan, luze. Sotamanoz efekto eman dio. Deja da txokoan. Atzera. Ondo. Ongi lehiatzen, hori dek itz-dakoa esaunik, ongi lehiatzen adunarrak. Ni iruizea behan helburue horrexek izan behar dula, pixkat oita bi tanto ikiaztu, tantoz zentratu, eta haber, hor lan erditao diferentzia handi gabe aiatzeien, ez? Horti aurre iruizea, horti aurrea diferentzia handi gabe juten badi, Hernani Arrake nahiko kezka izango dizkiela. Eta berai asko egiten ez baituzte ere, bat gehiago jotzera behartu, eta lehen Alberdi gutxegindik, orain Osesek, eta hori dek beraien bidea, bai? Bai, ik esan dekena, beti, baino gehi olako partuan oso garrantzitsu izatek pedatzen. Ze irudia, horka, ze politia, Bai, oso giro eharrazek. Beti bezala gure kamerak prest irudi bikainak hartzeko eta zuei eskintzeko. Ongi eskatutakoa eta pelotaria dituk biak, orain ere ze ongi eskatu dio pelota hori eta... Bai, sumatzen nahi dituk. Bat gehi bat hiru egiten ari dituk, bai. Gainean hau ere, Oses jokuan, Ipareta, barruan. Bai. Ongi, oso ongi bildutakoa. Orain zesta bibili behar, eraman hau ere. Atzera Alberdi, gozo, oso ongi. Ezkerretik ezkerrera. Zuloa bazegoen txokoa, baina atzera jotzea erabaki du. Botiboleaz, eraman. Eta pelota asko eramaten eta orain ere txokoa zaindu eta... Paretea gainea. Atzera. Komentatzen nahi gak, giro egarra daula frontoia, baina igual soberan da gauz bakarra. Tanto joatzen ari juge mitiartean isitasun gehiago. Bai. Lehen pentsatu diat, bai. Garrantzitsua. Eraman, beso utxarekin zein dar, Oso lan hona itxen, kanto ontan. Orain bientartera hau ez da hobea, eta ezin eraman, hau ezin izan du eraman. Etenaldia igual eskatuko dugu. Etenaldia, bai, metro asko ebili beharrean. Eta atxeden askatu Miguel Angel Zestau, baina oso lan ona egiten adunarrak, pelota asko eramaten. Superheroiaren kapa jantzita bi adunarra, ni Jon Erasunekin botillero ibilian nauk. Jokin Antunarekin ibiltzaiz, onarekin ibiltzaiz, eta ni ere oso onarekin. Eta esaten nioen Jon Erasuni, superheroia aiz, Superman, Batman, eta iaiz eraman. Dena eramaten zian arek, motel. Bazukeat burun, hor Urreta Bizkaian kontra buruz-buru joatuzun partiu etzik iturdun hitzen botillero. Final erdia, uan ikastegietan bertan. Ikastegietan. Serie Beko final erdia izan uan. Favorito garbi, bai. Urreta ateauan, Urreta Bizkaia. Xabi Telletxea, botillero lanetan Urretarekin, eta ni Jon Erasunekin. Eta partiu hortan goatzen, hau jota jo Urreta eta guantxe esan degena superheroian egiten. Eaman, segi, eta azkenen behak igozizio. Bai, eraman uan Jon Erasun eta txura hoxea harina gartzen Peruz Estauri ere. Iruizaiak Erasun partido hori ere behi da ongo ala. Seguru baietz, Jon Erasun pelota zale amorratua baita. Orainik ere jarraitzen dik pelotan, arrebak ere bai, itxasok maila honean. Gero bakaikoaren kontra jogatu zian finala eta aste horretan zehar prentxan eta zenbat pelotak jo hartzi juzten eta oso grazioso izan nuen ea mina pelotak tara iritsiko guen buruzuruko final hori eta haze bi pelotari, galtze ez ditu. Erasun lehen esan duen, bere ezaugarri hoxe izan de bat gehiago jota
Gero, bueno, esan behar azok, erasune buruz-buru eta lauti hartze zinen dare, alture ondo aprobetxau eta luzean hartze zinen. Oso pelotaria, Baina bukatu ere hortako bai. aurkari gogorrena izan zen finalen. Bakaikoa, odolako pelotari gogorrik ni behintzat inor ez direzautu. Hori de, bere doaiei zukua ondoen ateatzen dian pelotaria kaso. Pelotari amorratu. Ezker Orman sartu da pilota hori eta Peruz estaugetzin eraman bederatzi eta lau gorri. Bai. Eta, bueno, Ekioses nabari zaio, beste abiadura bat ematen zio pelotari eta ez du aparteko ezer egiten ari, baina gaur irabazteko partida duk. Egongo dituk, distira ateratzeko beste egun batzuk. Bai, nik egi esan partidu aizaia gustatzen, Esaten nahi batxo favorito oso argi gituela Hernaniarrak, baina lan asko inazten aizaiek, adunarrak berea ematen, bakuitzei berea eskatu beharrazok, eta behar lana oso ondo egiten nahi dituk, eta komentatuko nahekik igual aurren da tanto ikusgarri asko ez dizkikin, baina etorzea egin guztien abiadura hundio jartzeik, eta bai ikustek koska bat obi gorago daola. Oso ongi Sotamano, sartu ezkerrairez, Goitibera ongi gurutzatutako, eraman, boleaz orain. Goitibera hor da zestau, nahikoa egin du, eta bikaina! Eta baita ongi ospatu ere, Ekiosesek, ezkerrairea lehenengo bolea gero, eta azkenean beste ezkerraire batekin, ederki bukatu du tantoa. Komentatu diu, tanto ikusgarrik aurren behintzat, bueno, gehiegi egin gabe zuela, guaingo hau, bi gantxo eharra joizkik, guaine bolea ona, eta gero gantxo oso ondo markatu izan dek. Oso ongi joan da pelotaren bila, gaur egon profesionaletan falta botatzen diat, gorka, garai bateko Titin, Pablo Berasaluze, bazekiat gaur egongo pelotekin, gero eta zailagoa egela aurreko kuadroetaraino joatea, baina pixka bat falta botatzen diat nik hori. Bai, estilo hortako pelotari igual jaka, Sabonikek, oitakoa dala, no, bai, Titin da hoik, zero kerriaino guteitxuan, kusgarri eguan, nola Pablito, hortan egi esan, erakustaldi handik eman dizkie, baina hoik esan den nire izaiak, pelotake zer ikusi handi izan dikela. Bai, dudari gabe. 11-4. Bai, eta partida usten nahi dek, Eta orain fronte guztia batera kantatzen, Adunarrak eta Hernaniarrak elkarrekin, guk euskaraz, zuk zergaitik ez. Bueno, nik uste fronte honetan gauden guztio bitzeiten diagula euskaraz. Eta eskerrak horri, euskara baita, gure altxorra. Kamiseta gabere bai, bero iten dik hemen. Nik ez dia dola eta hola kenduko, pagatu beharko ziatek arki. Eraman, zestau. Ondo. Bila joan da, oso ongi joan da, naiz eta B-xamarren hartu duen ezkerraire hori. Alberdi ezkerrez, gozatu gabea. Oso ongi aburuza. Keinu Osesek. Atzera. Oso ondo. Eta ezin eraman. Ikustuan. Albotik sartudik. Bai, ez tek ondo jarri, zeak iritsu ondo jarri eni, baina Gaizki, bai. atea zaion momentun, eskute ikustuan pelota zorrek ezkerpa eta hartu behartzela. 12 eta 4 eta kontra egiten bai Adunarrak, baina pixkanaga aldea handitzen, eta txapelak gero eta gertuago, eta txapelak bakarrik ez, gorka garaikur bereziak dizkiagu aurten lehen Iñaki Lizaso, Gipuzkoako Euskal Pilota Federazioko presidentea izan diagu gurekin izketan, eta argaipatu zigu, aurten garaikur bereziak izango direla. Esparadrapoarek bidez, esparadrapo erabilia birziklatu eta arekin egindako material batekin egin dizkitek aurtengo garaikurrak. Beida, ez zekite zer, baina iritzizaiak Lizaso behan idea izango gala. Juan bolea zondo. Oso ondo zestau. Oain alture oso ondo bilatuz. Zazpiterritik, ongi, bi galdu dizki, baina gainontzean oso zuzen jogatzen ari dek Alberdi ere. Bai, eta askotan pasatze herri arteko partida hautan da, herri bate, herri indartsuko favorito ikustizkunak igual... Beira. Zei izan da, hau. Ikaina Osesen tantoa. Gaitasuna, eukibarrik horretarako, Gaitasun ikearri daukela ikuste zaiot. Lehen komentatu du. Bueno, aiatzean utik edek eta guaine boleaz, ia seiterdin jarri ula iritsu zaiet. Garaikurrak aipatzen
hasi nauk eta Iñaki Lizasoren ideia bai Iker Urmenetarekin elkarlanean egindakoa kezkaturik, zenbat esparadrapo erabili eta botatzen den hondakinetara eta hortik ideia hartuta Iker Urmeneta irakaslea duk Tolosako lanbide heziketako eskola batean eta ikasleekin landudik esparadrapo erabiliarekin beste etekin bat ateratzea horri eta bere ikasleekin irtenbide bat bilatu ziotek esparadrapo erabiliari eta horixe baliatuz eta bere ikutua emanez Garaikurrak sortu dizkik Garikoitz Murua izeneko artista batek, beraz hemen denen beharra zegok, ideia guztiak dituko ongi etorriak eta gero berriz egingo diago aipamen hau Garaikurrak ikusiko baitizkiagu zuzenean baina, bueno, ideia politia esparadrapoari beste erabilgarritasu bat eman eta Garaikurrak egin dizkitek denen beharra Gorka pelota munduan ere artistak, babesleak ere bai. Bai, dudik gabe, oan esan dekena makinat entrenamenturo zenbat espatrapu botatzaiun, basurea eta askota momentu nezaiz kontuatzen baina da. Bigarren bizitza bat emateko aukera baldin bat zeok, beti ondo etortzeituko lako ideia hau. Eta ikasleek ere proiektuak egiten dizkitek, eta bueno, denen ideiak dituk ongi etorriak eta pelotari buruzari gaitukenean eskoletan ere, ikastetxetan ere, oso ongi, babesleak aipatu dizkiat, bereziki Rural Kutxa eta Aramendia aipatu behar dizkiago, Gipuzkoako Pilota Federazioaren babesle nagusiak eta final honi begira beste hainbat ere batu dituk. Hormetan ikusten dizkiago, Kaldereri Aburuza, Zabala Sarrotegia, Etxe Zabal, Imanol Barriola, Alkain bera ere bai, eta bi udalak, nola ez, Adunako udala eta Hernaniko udala, Adunako alkatea Cristina Rodríguez, eta Hernaniko alkatea Xavier Lertxundi, eta denak ongi etorriak gure artean, eta pelota ere, aizak Garaikurrak egiten beste berezitasun bat sortu badiagu ongi etorria, azken aste honetan izan diat aukera, Mikel Estrada ezagutzeko, tako berezi bat egiten dik arek ere, gero beste mutil bat ere urretxeko bat bazegok, pilotak egiteko makina bat sortu dikena, eta unibertsitatera iristen pelota, eta hori ere ona dek. Bai, ikusten dek, beste kiroletan aurrea pauso handik ematen dituk eta pelotaren beharrezkoa iruditzen zaiak. Azkenen, garreun pelotan erabiltzen dio materiala eztek zerbait esklusiboki pelotantzako biderautako zerbait, beste gauzetatik ateratakoa, eta bueno, guain esan dekenen Estradan, tako peitekoetako atzen hauk, Dariok egun baten komentatu zila, eta uere beti eskutako arazokin, eta esango nik gaina ue hasi zala. Hala zuen, orain dela urte bete justu. Orain dela urte bete. Hasi uen, funtzionatu eta udaran 18 partidu segidean irabazi zizkien. Eta arek zenba partidu uste zizkien. Hori, ez baitek irabaztea bagarri, jokatu ere zizkien egiten 18 eskuetako arazoengatik eta nonbait gel urdin batekin lagunduta, hori egia dek, baina funtzionatu. Eta orain pelotari gehiago hasi dituk tako horrekin joatzen, Murua adibidez. Bai, eta gelakin, esagonikek, garreun pelotari neuneko 50 euroia gela erabiltzeula. Gaina aukera ematen ziek, bueno, pelotari hoi bakoitzan ezaugarrin arabera, baina 3tako, 4tako, eta nik adibidez jokingi askotan ikustezio, eta jokingelen 4tako erabiltzen zizki. Eta oan gel urdinekin, tako bat, eta gel urdine erabiltzen. Eta eskuk oso ondo, eta pentsa da, ze aurrea osoa ban, 4tako eukitzetik, ia pasatzea ez. Dudari. Pelota gozatzeko garaiene alde harra batzuk. Gozatu eta nahi deken tokira jotzeko ere, bai. Babesleak aipatu izkizuet, Aramendia eta Rural Kutxa, eta eskerrak eman behar dizkiogu, baita ere Donostia pilotari, zeren eta Gipuzkoako Federazioarekin elkarlanean, teknifikazio saioak eta partida garrantzitsua, finalak, Atanon eta Baldan, eta instalakuntza azpiegitura aldetik Donostiako udala erabateko elkarlanean ari da Federazioarekin, eta eskerrak Donostia pilotari eta Donostiako udalari, baita Izarkom enpresari ere, Federazioak eskaintzen dituen urteko 15 finaletan estaldura ematen duelako Izarkomek, eta esan bezala Aduna eta Hernaniko udalari ere eskerrak 17-4
aldea gero eta handiagoa eta hau ere goiko txapan izan da, 18-4 eta partida erabakita zago. Bai, partidu erao eta usiek, hasiera hortan emate zinez, lan esaten haitu batxo lan ona itxena iziela, oain genikek esango beha gaizkia idienik, kusten dek lehen komentatu duna, batez ezeki osoz, bi koska gorago daola, eta abiadurakin gehiegi arriskatu bat mina hundie eitzen aidek, eta bai, 18-4 eta, bueno, aberradunarrak beti izaten dek, finaletan, bueno, naiz eta 22 ez iritsi, denoi gustatzea zaiguk ez, alik eta emaitza itxurezko naia behintzat aiatzea eta bertanto batzuk iteko aukera dien. 18-4, sakatu du Osesek. Txokoan utzi, orda zestau, eraman, oso ongi Peru. Kokodriloa den gizan bota da, lurrera, Peru kokodriloa, eta nola eraman duen pelota hori, dipareta joko du bai. Hor da Peru aurreko kuadroetan, eta tentazio izaten dega atzelari askoren tentazioa, gainera partia erabakiten baina txapapera jontzaio. Bai, eta etzen aukera txarra, enik esan aukera txarra zunik, baina bai, ez dituk atzelarintzako igualaniko hoenak izaten, eta guain gontan etzaiok ondo batea ez. Askotan ikuste ju Mari Eskurrena, tolako pelotarik horra aurre aiatzeigenen 10-8. Baina ondo egiten di gainera arek, Oso ondo, arek oso ondo. Behi da, ondo aiatuek. Ez etzia dejada edo bipareta edo nik uste dejada, baina gero ezker horma joziok eta ziga asmatu eta bien bitartean Hernaniarrak ja ospatzen ari ditu, txapela buruan nik usten ditek eta ospakizun betean murgilduta Hernaniarrak. Eta eunearra, txapela irabazte bai ebentzat, ospatzeko San Juanak Hernanin eta diru izango ere lagun eta bai. Aukera harradik. Berriz ere sartu eginda, luze. Orain ere bai, erdi-erdira bolea. Atzera zestau, ongi. Eta aipatzekoa Hernani, bai kadete mailan, bai juvenil mailan eta bai afizionatu mailan, esango nikek oso talde orekatu daukela. Ez tek pelotari bat asko gesten. Eta askotan ikusten dizkigu, kadete honak eta afizionatuke hona, baina juvenilekua gehixio gesten dena, baina hauek 6 pelotari, esangonike pelotari, batzuk oso onak eta bestek onak diela. Eta oso garrantzitsu deko olako txapelketa baten, olako konfiantza ematen dien 6 pelotari eukitzea. Denen beharra izaten dek txapelketa luze batean, eta kantitatetik etortzen dek kalitate askotan, eta Hernanin kantitate aldetik ere ondo ibiltzen dituk. Eta erabat bat natorregire irakurketarekin gorka. Oso talde orekatua eta hurrengo urteetarako ere bermatuta zeukak, badizki galebinak, infantilak, goi mailan aritukenak eta lan ona egiten. Eta Hernaninen lana mintzagai diagunez, Rufino Horrekalde ere zoriondu beharko diagu gaur egun ez tegari, pelota eskola zuzentzen, baina amajin bat urte eman dizkik zeregin horretan, eta Rufino zoriona giri ere tokatzen zaigen parte den. Txapa izan da hori, eta aspaldiko partez bosgarren tanto adunarrentzat eta gogotik ospatu dute urdin koloreko jarraitzaileek. Bost eta 20. Pelota juxegon bat, ateako hiela irutze zaiak. Eta horren helburua izan barei, alik eta tanto gehien egin, eta alik eta gehien eitxuratu. Beste berdina izaten askotan 22 galdu edo 22. Beti esaten dena, biz zifrata aiatu ezkeo, horrezte lotxik egote. Hala entzun izan diagu bai beti. Entzun. Nola abesten duten. Hemen daude berriro ere Hernaniko nortasuna defendatzen. Kartel haundi askoa. Defendatzen eta irabazten. Ongi Alberdi. Bai. Eta Osestek, bikoteko protagonista, beadek erritmoa jartzekena, baina atzen Alberdi bezalako pelotari bat eukitzea. Berme handia dek. Berme handia dek. Ze ondo bukatu duen Osesek. Oso ondi joandek Bila, eta Bila joan daia tanto erdia eginda
Eta azkeneako tanto politik itxene bai, Bai. Aipatu egatxok abiadura, baina klase handiko tanto bitene aidek. Bigarren zatian gehiago arriskatzen eta distira gehiago ateratzen bere jokuari. Bai, markagailuke gehiago launtzen dik eta bai. Ederki, esan dekena. Oso ondo junda. 25, tanto bakar batera. Gipuzkoako herriarteko txapela Gernanik eta bide batez Euskal Herriko txapelketa jokatzeko sailkapena ere bai. Oses, sakean, txalo artean. Fronte guztia txaloka, baita adunarrak ere, nola ez? Gizalegea guztiaren gainetik. Aire bila doa Oses, gurutzatu. Eraman auruzak, beste aukera bat. Atzera, ezker honan sartuko da, ibili egin behar eta hortxe bukatu da finala. Hortxe bukatu da juvenilen arteko partidua. 22 Hernaniarrak garaie, Oses eta Alberdik lan duina egin ditek. Bai, lan ona. Urdinek gehiago etzok eskatzerik, hauek berea egin ditek ez da. Esango nik partidu 22 bukatuek, baina lan asko indako partidu izan dela. Hementxe ikusten diu poza, txapela lortuta, bai, helburua lortuta. Herri arteko badik, txapelketa berezi hodek, talde giroa sortzen dik, eta ikusten diago baina armaietan ze giro. Gazte asko, gazte asko. Bai. Ea bilatzen dizkiadan, topatzen dizkiadan bi finalista, Gorka, bere ala saiatu gonak hauek elkarrizketatzen. Eta hemen ditugu gure bi irabazleak, ospatzen ari ziren lagun egin, baina segundu batzuak laportu behar dizkizuet, zorionak bikote. Eskerrik asko, Irabazi egin behartzen eta erraz irabazi duzue. Bueno, bai, egile esan pareja kompletoa zen, etzeon bat beste, baino utxune handia gatzekanik, eta torri gara jokatu inbartzala, ondo etorri zegu lehenengoak irabazi utela, orduan presio pixka gutxi osgin, guztua. Manes, bi pelota galdu dituzu, baina oso zuzen eta egoki jokatu duzu. Nahiz eta bi pelote galdu, saiatu nahiz partidotik ez ateatzen, eta lortuet, erosotasun hasiz. Eta zueki lehenengo zatian lana egin dezu gehiago, eta bigarrenean distira atera dezu, errematean oso ondo eta gustagarri. Bai, hasieran hori pixka lotuta bezala, markadore hasieran empatatu hasi joan, nire enunai gehiagi arriskatu, baina bukaran botileroak esan sartzen hasteko, konfiantza eman dita, guztua bukarako. Iaz hemen zinen, iaz ez zenuen irabazi, aurten bai, sentsazio ederra da herri arteko irabaztea, Bai, lehen urtean pena horrekin gatu ginen, baina aurten horreta etorri gara, disfrutatu dugu lehen urtean bezala, eta gaina urten txapelea manda, oso pozik. Eta Manes, bukatzeko San Juanak, Hernanin, ez dakit bukatu diren edo ez, gaur jarraipena izango da, seguru, parranda pixka-pixkat, egitea gurasoek utziko diztute. Pixkat baino gehiago, bai. Ez dia bukatu eta gaur bukatuko dugu, bai. Pixkat baino eki, zuk ere bai, bihar partidurik ez? Ez, partidurik gabe, hau bakarrik genuen, eta hau kumplitua, disfrutatza. Eskerrik asko eta ondo ospatu. Bai, eskerrik asko. Hortxe Oses eta Alberdi gustora nola ez, guere ala egongo ginateke herri artekoa irabazita, kadetetan 22 eta 9 irabazi du Hernanik, juveniletan gazte mailan 22 eta 5, beraz, kontuak erabakita daude, baina hirugarren partida ere eskainiko dizuegu, kalitate maila handiko pelotariak izango ditugulako kantxan, eta zuek hor bazarete, guretzako gustagarria litzateke. Atsenaldi txiki bat hartuko dugu, eta berehala itzuliko gara, ez joan urrutira.
Hementxe jarraitzen dugu Donostiko Atano hirugarrena pelota lekuan. Gipuzkoako herriarteko txapelketako finalak eskaintzen lehen bi partida kadete eta juvenilen mailan Hernanik irabazi ditu, beraz dena erabakita dago, baina hirugarren partidare ikustekoa da eta hortxe lau protagonistak. Xabi Apaolaza eta Markel Elizeaga Hernanitik, Andoni Olasa Asti eta Joanes Zestau Adunatik. Akaso Gorka hiru partidetan irekiena egon daitekena hause izango dek. Bai, ni nahiko partiu orekatu ikusteit, uango hau egiodek, bai igual, pikote bat aukeratzekotan Hernani arrana aukeratuko nikela, baina bueno, Zestaure atzetioket txapelketa oso nahiten nahi golpe zaiatzea mutiedek, eta Olasa Astike esantzienez, adunan aurreko asten jokatu ziren finalerditan, sekulago erakustaldi inomentzin ordun. Bueno, iruizea partidu behar bat ikusteko aukera eukiko jula. Eta jokuan ez erreztitek, horrek ahalbidetu lezake, aurrean bestelago joku bat egitera, eta ausardia gehioz jokatzera, eta bueno, ikuskizuna areagotzera behintzat. Bai, esan dekena, presio gutxigo, oitu digabe, baina frontoia ateatzea izen momentutik, eta gaina gehiolako final baten, behake, bueno, naizta galdu, eukiko llego esateko, ez? Bai, guk galdu indiu talden, baina gure partidu behintzat, oita biaiatu batxok, eta bueno, hoi izaten dek, beste motivazioa dek, eta... Eta ez tegoza bera, iruta huts galdu edo bita bat galdu. Dudi gabe. Ea ba, zer eskaintzen eguten lau pilotari hauek, Markel Elizeaga 33 urte, bi herri arteko final jokatuak badizkik, biak galduak, beraz lehenengo txapelak gaur jantziko dik, sekulaztek berandu. Sakean Andoni Olasastik. Luze, baina ikusi aldek botean non eragin, baina ze pelota dek hau, lotxarriak pelota hau, lotxarritik aratagokoa. Boteare oso urruti, esan honek, bostena, bosta baino atzeago indiola. Propio, errebotearen bila joateagatik. Orain berriz motxean, sakea, eraman Lizeagak. Hasiera honetan behintzat oso bizia ematen dik pelotan, ikusiko diagu, ze jarrera hartzen diken. Botona. Txusia bai pelota. Boteare gora itxendik. Apaola Zairez, Zestau. Lizeaga, azpi diatorren pilota, ongi. Zestau postura ze dotorea egen, eta aurrelaria dek, naiz eta kadete juvenil maila arte atzetik jokatzen zian. Bai, aurrelaria dek, baina aste honetan komentatzen haitxunok besten batzukin, eta etzekit atzeako posture kasi egokiko. Bedazetanko, Aurretik oso emaitza ona lortzen edo, baina atzetik ezker oso librea, eskubikin oso ondo moldatzen deken pelotari edek, eta Luzeak atzetik joatzeko ere inungo arazoek eleuki behar mutiona. Ordu askoz ez da behiratu izan dira gai honi buruz berarekin. Bai, beida. Bai, eta bera nahizian atzetik aurrerako pausua eman, eta bueno, ematetik asmatu dikela, baina atzetik jokatzeko ere gaitasun handia, eta bolea ere izugarri, eta gaur egun atzelaritan, gero eta importantegoa bole izatea ere. Dudi gabe. Baina pelota oso itxusia dek, oso itxusia. Baina alture pixkat. Ikustek alture pixkatu aprobetxatu ezkio, pelotak sekulako botea zeukek, errez hartzea larre botea. Bai, beida, guain ez botea. Baina orain jaetzeo pelota ukentzerik, eta partida hasi aurretik, egongo guan kentzea noski, legea gala esatendik. Bai, etzeko. Baina, inorrezik kontrik egin, finala ere erabakita zegok, eta... Arraro erutze zaiak, Olako txapelketa garrantzitsu baten, inorrez zeotea. Bueno, pelota kentzeko, eo bentsat esateko, pelota hau gehiagizkoa dala. Ni bintzatenean onartuko, pelota hori. Atzera Zestau, oso. Ongi Markel. Ederki hetxitako hau ere, bikain. Andoni, eskubiz. Moztu. Sangen ezage, adunago bigoteak brillo, distira gehiago duela, eta Hernaniarra berriz ofizioa gehiago. Bai, lizo. Begira. Begira.
Peio Etxeberriaren gizan, Bai. Eharra izan dek tanto. Apaolazak ezker hortan grazi berezie badik, Aspaldi ez dit ikusi, egi esaten nahi badek, baina ja zopareba partu ikusi nizkitxoan eta ezker berezi ez okek eta behi da. Oain, bueno, bi tanto hautan ez dik aukera hondik euki, baina aurenik ere esango, aukera zanik, no ze hormadikoa. Geo frontoi aure agradezitxu edek, hormadikoa botatzeko. Angulo bigaina zian hor ezkerra beti izaten dega arriskutsua. Bai. Baina Hoi Sebastian Gonzálezek eleante ikezian. Bai. Boatzen hau lauterdiko txapelketa baten Irujon kontra finalen zenbat hormadiko sartu zizkio. Hemen usteiat jokatu bela gainea. Hemen izango guan. Irabazi, entzian txapela. Nago lehen frontoi honen berezitasuneke ezberdinek ituala esamonik. Lehen frontixere berdea zien, behi da zuen. Kaze irutanto, Azeiru erremate, orga. Azeiru erremate. Esan diago, presiorik ez egotearekin, bueno, arriskatzeko beste askatasun bat. Izan oidigela pelotariak eta bai, ikusten ari gaitu tanto ederrak, baina pelota hau etzegiat aldatu duten edo ez pelota, baina hau ere bizia iruditu zaiak, Nire nau kontuatu. Segoa ere izango ditek pelotek hasiera hontan. Eta gero bero honekin iruditze zaiak pelotake botea hartzen dula. Bai, hori beti gertatzen dago, bai. Sakean Apaolaza. Pasatzen utzi, hola sastik. Pelota bea iruditze zaiak. Bai, ez da. Rebotea. Ezkerra ere, zongi Joanes. Esku bezio kosta ez zaiok. Bai, hortxe zeuket. Lizeagak posture berezik dizkik, gerri esartzat eskuekin da kosta itize oso zuzen jotzeik, atzetik pelota. Ba, honek aurrez dizkik, irulau pelota baino gehiago faiatuko. Ofizio ondo ikasi dago motila da bai, Markel Lizeaga. Esan dizuegu bi final badituela jokatuak, azkenekoa iaz, galdu egin zuten. Pentsa Lamba etorri guan oi hartzundi jokatzera eta arkoik markatzen zizkiala diferentziak. Bai, eta oain ikusteke, debutatu dun ez diokene, ze emaitza lortzea edan, ze maila. Ja, lehenengo mailako pelotari, ala esagonikek, iristea motile, bi esku ikeragarri, batez ezkerra. Eta bai, are diferentzia hundi markatzen zizken kategoria dutak. Lau tanto, lau erremate, momentuz, atzera zestau. Behi da, eske... Gehiegi, hau ez gonargarrian ere ustez. Oan eseiter din Berritik zeinek irabazten diken pelota honekin, alegia. Nori egiten zaion mesedegarri pelota horrek berdindik, hau ikuskizunerako txarra dek. Guztiz ados. Seiter din, ea seien indik botea eta behi da, errebotea nola sartuan. Eta esan dekena, ikuskizunantzako kalte gaunduna. Aipatzeka, botea esan dekena nahita inaziko ziok. Bai, gainera zabalaldera eta errebotean sartzera. Bai, helburu horrekin. Eta akar, frontoi hontan pelota, baino adunan atea izan balie pelota haure makina rebote joko zizkien. Lehen hautatzaile izategoen herri artekotan, baina orain ez, baina kontrarioak kentzezakek pelota hori. Berotzeko ematen ditenean pelota aurkariak lege bat zeok jarrita. Zazpitik pelota jo eta lauan egiten badik botea pelotak. Eta irukuadro baino ibiltzen badek eskubidea daukak pelota kentzeko. Eta nabarmena dek pelota honek irukuadro ez. Lau ere ibiliko litzatekela pelota hau. Eta harritzen zen nola kontrarioek ez duten kendu. Pentsatzen diat adun arrena dukela pelota, ez egiat seguru, aldatu egiten ditek pelota erraniarrek, beira, baina beiraien ere ikeragarri bizia dek. Ala irutzaiak. Eta pelota gehitxo zego, gehiegi. Baina hauxe da dagoena, jazta batzara bueltarik eta murgildu zen partidan. Eta erakustaldintzako nire erabat ados natxok, ez dek bate hona, baina asera honek ez diko esaten, Haze errematek ikusten nahi gatxoten. Erremate sorta bai. Belar mota baten usaia ere etortzen zaigu ingurura. Bai. Txorageriak esaten hasten baldin bagara, jagin ezazu ez dela gure errua. Hau ba, juxegoa. Bai, hau naturala pelota, hau bai.
Eraman, bien tartera, hor da zestau, baina kalterako biak iritsi, askotan hobea baita bakarra iristea, gorka. Bai, hor atzelari gaindu behar izatek, etzek hemen daun buiekin ez tek errexen zuten, baina Biltzaiak zestauek eskatu baio, zestauek jotzeko pelota hual. Hor ikusiko ju. Apaolaza ongi, gantxoan, Bai. bere burua lurrera otata eraman duela sastik, baina gero azkar mugitu da. Beida hor. Eta bai, ez dugu ikusi, baina biek zuten ez eramateko modukoa, min egiteko modukoa, baizik. Lau eta 3 Hernaniarra gaurretik. Eta pena da ezer jokuan ez egotea pena dek, Bai. beste emozio bat izan zian finalak. Emozioa eta ikusten egatxoken hasiera honekin, gero etzekit, zerbait joko neuki ezko etzekit hain ausart jokatuko ziren hori behin ez du jakingo, baina dudik gabe, emozioi gabe asko galtzen di, kompetizioa, emozio hori gabe, Bai, beste nahi gabe ere intensiadea galdu egiten di gorputzak. bai, dudik gabe. Bi tantoko aldea lehenengo Hernaniren alde. Eta orain itxaron egin behar kopak eta txapelak hartzeko gogoa izango dek Hernaniarren artean normala egin bezala. Baina lehenbizi ikus ezagun partida hau. Garaikurra gaipatu izkizuegu bereziak izango direla, ikusi dizkiat hemen atzean Gorka ikere ikusi dituk zer iruditu. Bai. Espararrapo erabiliarekin egindakoak bereziak. Bai, politiak iritsu zaizkiak, azkenen beti, bueno, trofeo igualtxuko ibiltzen ditu txapelketak gehienetan, eta behi da, oso ideia ona iritze zaiak. Gaina, birziklatze aldekoa dauni, eta behi da, esparadrapue basurea jungo zana, birziklatu baitek eta trofeotako erabili, oso ondo iritze zaiak. Goiko armailak ikusten zen ikusten hor, utxune hainbat, izan ere gazte jendea kanpoan dabil, ospakizunetan, leporaino beteta eduki ditugu armailak, esan dizuegu, 1150 lagunetik gora bildu direla gaur Atanok 3. pilotalekuan, eta albiste bikaina horixe. Bien bitartean 6 eta 3 eta adunarrak partian sartu ezin da, iritsiko da, zabaldu hanketara, eraman Apaolazak. Atzera orain, oso ongi, Apaolaza oso maila ona ematen, Bai, momentu honean zegoela irakurri diat, bere entrenatzaileak ere esandik, momentu tristeagoak izan dizkikela, baina oain ondo zegoela. Hemen ere boladak izaten ditu Gorka, beti ezin dek ondo egon, eta... Bai, eta hau gaina, bueno, ikusten de, bere jokue erabat ezkerra erabiltzen dik, eta horrek desgasteare handigo ekartzek, eta bueno, olako pelotari normala dek, epoka txarxiok izatea, baina gaur behintzat oso bizi ikuste jo hasiera honetan. Bai, idea hona zian, Lizea Agor zabaltzen saiatu dek, ez duan idea txarra, baina kanpora alde intziok pelotagiri irriste egiten dik frontixean. Bai, sebo hori eukikoik hasiera honetan, eta beti izaten dituk ez, lan zaiegok, jokalde botatzeko garaien. Eta hau seguraski Lizea ezaututa, bana jun baituan etzin botako jugua dau. Seguru hori. Horosa hasti, sakean, orain ere bostaren atzetik botea. Luze, eskerra gaire sartu den. Eta askotan zestau ire pelota honekin gainea etortzaio. Bilatu egitzaio, bai. Zen jarri. Bai da, bai. Hau erregotean dek pelota, hau erregotean dek. Nahiko egin du Lizea, boti boleaz. Ez du oso postura naturalik boleaz Lizea, baina orain honetan oso ongi modatu da, eta begira orain ere gozo. Oso pelotaria Lizeaga. Atzera, ezkerrez. 8 territik, eraman. Txokoan utzi du, ongi Olaso hasti. Boleaz berriz, ipareta. Ez du asmatu mozten, eta orain Komeriak. Ezker horma gehiagiregin moztu du, eskura etorri zaio Apaolazari eta bikain gurutzatu du pelota, 7 eta 4 egiteko. Ba, eta hemen musika jartzen nahi dekena Apaolaza, Tanto asko iken, ikusten dek, ondo sentitzeala, bere aurpegi goixea ikusten dik, eta baina oso ondo bilatu dik, eskuineko marra hori. Tenaldi, Tenaldia, bai, Miguel Angel Zestau berriro ere, Joanes eta Peruren aita, botillero lanetan eta etenaldia.
Bero egiten du frontoian, hor daugazua irudi bat, jendea nola ari den, haizea. Era egiten, Gu alare ondo geudek hemen korriente pixkat etortzek eta ez geudeke jatzeko. oso ondo daude gorka, oso ondo. Frontoian beti ondo. Eta San Ferminak ere hasiko dituk, San Ferminetako torneo ere bai. Jakingo dek, beroak nola jotzen duen Labrit pelota leguan, baina aurten obra batzuk egin dizkitek, lan batzuk eta probatuko diago, ematen dik freskoxiago egongo dekela frontoia. Bai, goatzen hauk iazia jungan itxoan, partiun bat ikustea, San Fermin torneon da kiston beroa itezin. Beran, bueno, alare, baina gora junezkeo. Sauna baten mun, esan honikek. Eta bai, hoi esan die, obrakin, bueno, airea kondizionatu jarri dira pixka, hobetu diela, eta bueno, a ber giro hobea oten dan. Hane egi esan, azkeneko urtetan ja, sarrerak seitun saltzen ditut, baina giroare trakesten aidek, San Ferminetan, lehen urten esan dit junitxoan, behin pare bat aldizeo bai, junitxoan, eta eitzeak bate gustatu, egon pelota giroa. Parranda giroa gehiago, pelota giroa baino. Bai, oso, giro alrebesa, frontoi bateako seriotasun bate behar dik. Bueno, kontun hartu behar du ez, festak diela eta jendea ospakizunetak egoten dekela, baina bueno, batez pelotari jokatzen nahi dienen, errespetu minimoa behar dik. Ea ba, urten ana izen Labriten etzekiat, baina Nafarroaren egotea gustatuko litzaieke, Jokin Altunarekin Botiro lanetan. A ber. Astelenean duzu ezita, ezta? Bai, Peio Etxeberria kontra, Garreungo Lauterriko txapeldunen kontra, eta bueno, frontoi hontan eman zioan, beraz zetantoa. Frontoi hontan eman zioan, azkeneko aldiz Peio Jokini kiston eurre eman zioan, eta a ber, astelenen gauze pixkat aldatzeien. Aspea darreko final erdia izango degori. Beste partida berriz jokatuko ditek, Zabalak eta Ezkurdiak. Eta Baikoren adarrean, Peña sailkatua zegok. Eta Jaka eta Laso jokuan, momentu 8-4 Laso aurretik. Bost eta 7, azken tanto bikaina egin du Zestauk. Sake haure luze, eta aire hartu beharra zegok, errebotean sartzen dekela gostela pelota. Ez zuen aukerik onena. Intensidade falta ere bai. Bai, eta pelota honekin dejada botatzeare ez dek errexea, ez? Hartzen buelokin, oso zaila, hartzen duen buelokin, pelota gainea etortze zaik, eta oain ikusiko jo errepikapenen, gainea etorri zaik pelota. Bueno. Ez dek errexea alare dejada botatzea pelota honekin. Bai, irutu zaiak alare lehenengo aldiz ikusitenen gaineago etorri zaiola. 8-5 hartu dute aldetxo Hernaniarrek eta horri eusten. Ari dira momentuz. Hasieran erremate sorta ikusi dugu, baina pixka bat tristetu zaigu partida. Azken boladan, orain ere Olaso Astik eramateko sakea, eraman gabe utzi duena, 9 eta 5. Eta bai, aipatzen ari garena behin eta berriz finala erabakita dago, 22 eta 9 irabazi dute kadetetan Hernaniarrek 22 eta 5. Gazte mailan Oses eta Alberdik eta hemen berriz dena erabakita. Bai, eta notatzen dek publikoare esan dek, bueno, gazte batzu jada frontoitik kanpo ditut, baina batez aurreneko partidun ikusteuan, bueno, lehen esan duna katedrak ebazekiala aurreneko partiduoi benetan klabe hauala, eta partiduoi, bueno, Hernanik irabaziunetik, bueno, etxik hartu, bueno, entzat askoz garbi ikusi jo, txapela Hernania jongo bala. Moztu lizeak, eskubiz, Olaso Asti ongi, airez, txokoan bikaina, ederki. Zabalera bidean jarri dik eta txokoan goxo ederki utzitako. Eta tanto sorta itxen, Paola za. Tanto sorta itxen. Eta haure lehen esan diuna. Afizionatu mailan oso bikote horekatu, Paola zak, igual markatzeizkik hemen diferentzik, baina lizeaga bezalako atzelari seguru bat eukitzea. Behantzakore, bueno, bizea lasaitasunei emango jola. Eta kategoria honetan sekulako bikotea zeukatek, Hernaniarrek. Eta 23 urtea Paulazak askotan iruditzen zaiguk veteranoa dela, baina oantxe zeok hau pelotan egiten hasteko edadean, askotan 18 urterekin nahi diegu pelotariak. Bai.
onenean egotea, baina behin ofizioa ikasi eta edade politean orain zehoka paulaza. Zestau Zalantzi berriz gabe. 19 urte zeuzkak, ondo ari den maila honean, baina honen oso gaztea dek, eta 23 urte adin politia dek. Bai, eta ik esan dekena. Eukizku adibide batzuk, bueno, Altuna, Iribarria, haukia 19 urtekin, 19 urtekin ja izarrak itxuan, baina hoi ez dek normalena da, pelotari pixkat 23, 24, 25 urtekin juten dekitzen, eta bai esan deuna Zestau oso maila honen aidek, txapelketa gehienetan finalerditan, finalen, eta bueno, iruditzaiak urrengo urtetan kontutan euki beharreko pelotari izango ala. Modalitate guzitan jokatzen di gainera, lauterdian ikusi genian, finala jokatzen Zaldibarren, buruzburu zera aritudek, gorka, Euskal Selekzioko txapelketa horretan, eta finalerria justu balduzian Irribarriaren kontra, adibidez. Kurioso hemen ezkerrez, akaso eskubian arazon batzuk izango ezkik, partida asko ere bai. Ezkerra naturalagoa daukela irutze zen. Bai, aladik, bai. Azpitik posture... Baina lehen dejada botatzen eta ikusi diagu eta baliteke. Izan zekik. Eskue ikututa eukitza ere. Gero aurrelaria izan da edo aurretik jokatzen ohituta egon dare atzetik jokatzea ez gerresa, Ez, lan era bat aldatzen ditu postureke bai. Hemen zazpiti, momentu askotan zazpiti haitu behar izaten dek, eta bueno, aurretik eskue gaizki eukita beti izaten dek aukera, hauan gontan gora. Beti izaten dek aukera gutxixego sartzeko, bueno, atzelari gehixo izteko, baino. Atzelari geztik aukera hori eukitzen, eta bai, eskuntzako eta garbizeok atzelarin lana gorragoa dala. Aurrelari keinu egiteko aukera izaten dik atzelariak, ez? Nik askotan ikenian jugada hori. Pelota zoearra ezkerrakin, Zuzen, Bai. Aixa egiten dik pelotan, Aixa mugitzen dik pelota. Bai, binakata ikusi zizkoten partiutan, hoxe ikusi zu tanto bukatzeko garaien, bolea hona zeukek, baina ezkerra airea, urren urtetan pauso bat eman nahi badik, gora eman nahi badik, ezkerra airea pixkat hobetu beharra daukela irutze zaiak, baina, bueno, gaie badik eta garrantzitsu hori dek. Gai ez duna hortioken eskatzeare zer ez tekeoten, baina honi baziok eskatzea. Gako horregoten dek, lehen eta bigarra mailako pelotarien artean, horra anguluak bilatu beharra zeude, goiti bera ezkerra irez, eta begira orain ere ze pelotaka da, eta gora berriz ere. Oso gora gainera, Lizeagak eta berriz ere, Zestau, errebote inguruan jarri du pelota. Hasieran esan diago erremate sorta bai, baina orain pixka bat itzalduta ari ditu pelotariak. Bai, partidu aldatu indek eta pelota honekin, bueno, ikustek, Zestau elortzoek alture emate eta rebote konta seitu jartzen dik eta pixkat itxusituak partidu. Sakean, luze hau ere, barruan, eta botibolez erantzun behar eta erantzun dio, oso ongi Lizeaga. Eta lan oma idekitzen, botibolez. Osona. Atzera berriz ere. Ongi Lizeaga, oso ongi. Ezkerrez Joanes. Ea, ze ondo ezkerraken. Barruan, ozta, Aixa, aparteko esfortzuri egin gabe. Hor gora. Eta gora, lehen suarekin jolastu du, ez da erre, baina orain honetan bai erre eginda. Gora alde egin baitio pilotak. 12 eta 7. Eharki gozatu gako pelotazio izan dekaure, baina gero sensazio ematezia pelota honekin, bueno, altura erres bilatzeiela eta lehen Lizeak hemen atzetioken oso erres botaik, gora eta hoik behin ez ditu lan erresak izaten hemen behatzi 10. kuadrotik gora botatze, baina ikusten de pelota, enik esango pelota exigentea danik, pelota grazi gutxi eta botetxue. Eta aurrelarien ere, zaila, errematea sartzeko. Oso zaila. Pelota hau, Mari Ezkurrenak hartu izan balik egetzegit, zuzen rebote ez hoteluke sartu. Galarretan jogatu behar partidua, gutxienez. Etzegiak pumparena izango otedeken ere pelota hau. Zeki.
Motetxua behintzat. Bien bitartean umorean, jarretzaileak, nola ez. Hau ez dute baju aldirik. Jones, bederatzitik, eraman. Izeaga. Bien tartera moztu, txapa gainean da. Eta tanto, ziurren egitzuen, hain zehatz moztu nahiko, baina txapa gainean jarri nahi zuen pelota eta Olasastik ezin eraman. Eta Olasastientzat ere aukera politia herri harteko beti horri bilirek, bigarren mailan Gipuzkoako txapelketa jokatzen, lehenengo mailan ere jokatudik. Eskuetatik arazo handiak izan dituen mutilia izanek eta motivazioa sustatzeko eta areagotzeko herri harteko txapelketa hau ona berarentzat ere. Eta hurrengo urterako ere talde politia, juveniletan etzekiatze izango den adunak, baina kadeteak aurtengo berberak izango izkik eta nagusiak ere, bai? Beida. Aurten baino, pelotan seitzen badie bentsat Olasasti zestauke seikoik, hobea auki behar liekek. Xuarreko urte gehiago. Kontua den, ea juvenilik baote duten talde ateratzeko etzekiat. Ustediak gaur jokatu duten bi juvenilek jokatzea badutela urren urtean juveniletan, baina buruzari naugetzekiak ziur. Baten bati fitxa inaziko ziren estela. Bai. Eta bestela kadete bat igo behar gora edo zerbait. Oidek. Baina ateratzen badute taldea bintzat, talde oso ona, eta Hernanik ere, bai. Oso ona, eta haik esan dekena, Olasastintzako ere aukera oso ona, eta nik ez dit aukerik izan hauen partuik ikusteko aurretik, baina lehen itzeken haitu nauk eta esan dienez, adunan azkeneko final erdin, Bergarak 17 tantoin behar, afizionatu mailan. Bai. Eta talde... Etxaniz eta Horma etxea. Talde bikote oso sendoa. Oso sendoa, gutxi galtzeuna. Da askotan, olako partidutan, konfiantza ematen diena. Eta esan dienez, Olasastik sekulako partidu inonentzin. Partiduko huena izan omenu. Eta behi da, gaur hemen egotea premioa. Oain, oso ondo hasitxuk partidun, 15-7. Baina, esan diuna, Hernanin talde asko izaia gustatzen, oso orekatu. 6 pelotarik, enikek esango pelotari bate pixka jeisten danik. Eta oain, Lizaga oso lan txukune egiten, Paula za diferentzi markatzen nahi dela esan honiket. Eta markagaiuk gezurrik ez dik esaten. 6 pelotari baino gehiagok parte hartu dute Hernanien izenean. Kadetetan nahi dezu hasti bazikiet, arazo handiekin ibili dekela, eta usteiat final herrietan hasiuela lehenbiziko aldiz jokatzen, eta pelotari asko Hernanik, eta... Eta Lizeagaren zundit final erditan hasi dala jokatzen. Laun bateko uxe komentatu. Bai. Aukera, nonai, Hernaniarrek. Eta hoi hartzonek azkeneko laua segidan irabaziak zituen, baina aurten Hernanik hartuko dio lekukoa. Eta garaipen zerrenda aipatu berdiat, Gorka Azkoiti ezegok buru 16 txapelarekin. Hauek Julian Reteiren pare, hauek berdintzea ia ezinezko egongo dek, etzekiak guk ezautu goteria hori. Bai, etzaia gurutzen. 16 txapela eta orain ere talde politiadik, Azkoitik urtero, ez finalean sartzeko adinakoa... Aurten entzuni favoritokako... Bai, talde oso ona, Azkoitik, baina hor ere zozketak asko esan nahi baitik. Bai, alaxe. Imaginatu, adunari tokatu izan balitzaio Hernani bera bidean, kalean geldituko guen, eta akaso hoi hartzun izango guen hemen, eta asko aldatzen dituk kontuak, baina zozketak hortarako izaten dituk. Orain ere mundiala zeo jokuan futbolean, eta hortxe ikusten dizkegunero zein tokatuko zeini, eta, Bai, alde handi hoten dek, esaten nian, Azkoitiak 16 txapela, Azpeitik 8. Beira, zetanto egin digen, baina usteiak eskubian arazoak dituela zestauk, Izan zetik. Bere atxeken nola ospatu diken, Azkoitiak 16, Azpeitik 8, Donostiak 6. Eta Hernanik 6 gaurkoarekin, beraz? Donosti eta Hernani berdinduta geldituko dituk. Hoi hartzun zekok, 5 txapelekin, esanguratsua azken lauak jarraian irabazituela, eta segurak 4 txapela. Bai, enean esango iso. Bai, segurak historikoki indarra handia izan dik, Gipuzkoako txapelketan. Segura
pelotari herria izan dek, historikoki egia dek, guk azken aldian ez diagula, ala ezagutu, baino historikoki ala izan dek, eta lehen partidu asko jokatzeituan, seguran. Nik juveniletan, orain dela 19 urte, Gipuzkoako finala seguran jokatu nian. Eta han partidu asko jokatzen izkian Gipuzkoako federazio antolatutakoak. Aitor Mendizabalen kontra jokatu genian finala eta galdu. Bai da. Santo Tomas egunez jokatu genianan finala, bai. Txikitaka jarra ibiliko zenuen Aitorrek eta bio. Hare, gegurra ematen zigun, gorka. Hora beste koska bat edo bi edo hiru gora gozegoan. Ez teka urkari hoguena izan aurreko joku. Ezkerra gainera eta pelotari guan pelotari kompletoa. Bai. Ba, arrazoi izango duk, eskubikin oan edekaba. Bai. Uste diat arazoa dituela, bai. Baina azken hiru tantoak jarraian egin Adunarrek eta 15 eta 9. Beira, Aduna. Terreniarrek ez zite kontraik egiten, alakoetan ohikoa izaten dek. Hiru jo, baina hemen Aduna bakarrik kantatzeitek, baina txapela Hernanira. Bai, eta guain hiru joto loizola esatekela bazeuzke rekuerdo Pimetakok eta frontei hontan finala jokatzeituanen, da hiru jok eta olaizolak, eta guain finale gehienak Bilboa, eta beste... Badagik hemen jokatutako azken finala zein izan nuan, hiru jok eta Julen Retegik jokatu zutena. Hemen atzeko erreboteko kristalera honetatik ikusi nianik finalari. Bai, orain beste frontoi industrialagoetara bideratzen dizkitek finalak. Bai, eta, bueno, nik gu Gipuzkoarra gatxok eta ez de Gipuzkoarra gehalako, bat nire izaiak frontoi hontan beste giroa egoten zala finaletan eta. Oain 3.000 laun, bueno, ire juteaiz. Bai, final guztitanan izaten hauk eta bai. Berria egunkaritik da, baina niko ise esamonikek. Hemen egoten zan giroi ez da hola, galdu. Beste lehentasun batzu zeudek tartean, gorka. Bai, garbi zer. Baina frontoi honek merezidik beste erabilera bat, eta egia dek urrengo ostiralean barka, San Ferminetako bi final herriak hemen izango ditu, baina nahi baino gutxiago etortzen gaituk ona. Bai, dudik gabe, urten etzek izen bat festival izaten diren, azkeneko urtan buruz-buruko final erdik ekartzen nahi dituk, bueno, lauterdikoare hemen jogatuan, partidu garrantzitsuk ekartzen nahi dituk, baina nik finalen bat Gipuzkoa ekartzea gaina kontutan izan da, azkeneko urtan zenbat Gipuzkoar aidan finala egatzen, bai, falta botatzen. Amasei eta 9. Musika ederra dago frontoi honetan, hau da musika hau. Garki. Musikari egaritza izkitu atxapezi azten eta bai, musika faltarik ez daugagu hemen, bai. Berriz ere Apaolazaren beste tanto bat. 17 eta 9. Eta finale harra iten, Apaolaza. Final oso ona iten. Finala eta herri artekoa oso ona, Apaolaza, oso ongi. Eta ipatu dizuegu, garaikur bereziak izango ditugula gaur, hemen. Eta hori esaten dizuet, antolatzaileak hasi direlako prestatzen. Gutxi falta baita, sari banaketarako. Samezela, Garikoitz Murua artistak esparadrapoa birziklatuz sortutako garaikurrak izango ditugu eta noski txapeldunak txapela behar du eta txapelak ere izango dira. Pelota txarra utziziok, hoi. Eta kontuak erabekita daude bitartean, azkeneko aldiz esan dezagun zein diren gure babesle nagusiak pilotariak behar dira, herriek ere bai, udalak ere bai, bide batez. Mila eskerra Adunako eta Hernaniko udalari erakutsi duten jarreragatik final honi begira, Cristina Rodríguez, Adunako alkatea eta Xavier Lertxundi, Hernanikoa, bihotz-bihotzez mila esker biei eta zuen udalei, lantaldeari, gauzak hain erraz jartzeagatik antolatzaileei eta nola ez babeslei, Rural Kutxa eta Aramendia, batez ere, babeslerik gabe ez bailitzake posible izango, txapelketa hau antolatzea, mila esker baita ere Donostia pilotari, teknifikazio saioak, Gipuzkoako Federazioak lana handia egiten dik gorka, teknifikazio saioak, gero juveniletatik aurrera grauna egoten dik, horre
lan handia egin behar, eta frontoiak behar, eta Donostiako udala, Donostia pilota beti prest frontoiak guzteko, ateak irekitzeko, eta mila esker zuei ere, eta nola ez, gaurko finalerako presta agertu zareten babeslei, beste Kaldereri, Aburuza, Zabala, Etxe Zabal, Imanol Barriola, eta beste hainbat, eta Gorka, Zabala Sarrodegia babeslen artean zagok, animatzen baduk gubi hori afaria ordaintzea, gustura joan gaituk, mano. Propaganda ingo zio berriz ere. Hemen etzok aukera galtzerik. 19:09, 3 tanto falta ez. Final handia bukatzeko. Eta nik herriartekoan hainbat bider jokatu izan diat Gorka, asko. Ezkerrare ez zote guzurratu ez? Bai, ezkerra eskubia eta buru ere etxi xamar eta herriartekoa jokatzen izkian Gorka asko eta ze politia degen herri baten bultzada, askotan profesionaletan faltan botatzen diagun pilotarekiko maitasun hori, honek islatzen dik ondoen, txapelketa honek. Zalantzi gabe. Beti izaten dek, nik, aukera eukit 3-4 bat aldiz jokatzeko eta partidu berezi izaten dek, herri ere askoz gehiago mutzek, ilusio inotatzen dek, eta guandi gehiago, nik sekula ez dit final herri bat jokatu adibidez, baina Ia alegiarra izorka. Alegiarra izanik. Han ere taldea izango zen, urte batzuetan Artolarekin eta... Bai, goatzen hau. Bian nahi egin gainera. Urte ona izan genianan, Iñaki Artola ez kadetea, ez jueni jauen, Iñaki Artola jueni eta Ugaitz Renovales, ez zautuko. Ezkerra, arezkutsua horretua, ez zautu bestian ba. Haren zagero Mikel Artola itzeoan, Iñaki Artola nanaie. Bai, bersolaria. Eta urte baten ja, finala iatzeko nahiko favorito genitxoala, goatzen agurdune, egisa suerte hondik etzeuk, izan jok lesiokin da eta oi hartzunen bueltako partio joatzen aizela Iñaki Artola burun jozioek pelota. Eta utzi behar izan duzien da olaxe kalea. Zorte txarreko motilea hori ere. Ari bi aldiz, bi urte seiatan final herria joatu nien, da bitan Donostiaren kontra galdu. Eta arantza hori bazeukiat, barruan sartuta, eta horregatik, inbidia sanoa sentitzen diat, gaur adibidez Adunarrek lortu duten Balentriarekin. Zorionak Hernaniri gure partez, irabazi duelako, eta Adunarrei ere, zorionik beroenak, 500 biztanleko herri batean, finalean sartzea sekulako Balentria baita, eta gaurko eguna bizi guztian oroituko duten zerbait izango da. Bukatu da finala, 22 eta 9, eta 3 partietan ere markagailuak Gorka lehenengoa bostean, barka bederatzean, bigarna bostean eta 3. bederatzean. Hernani, Jaun eta Jabe. Bai, eta hoxe, komentatzekoa lan asko egin behar izan diet, etzeak irutu 3 partiduk peloteon oso errex irabazitakok izan dueni, baina batez 3 partidukan bigarren zatin Hernaniarrak oso nagusi izan dituk eta merezitako txapela eta zorionak eman hemen gure partez Hernaniarrei. Hemen txaitugu, 3. partiduko protagonistak ez da erresa entzuten, zorionak lehenik eta behin. Gerrik asko. Irabazita atera zeratek kantxara, baina zuek ere irabazi egin dezu. Bai ez, ja, tensio puntoi atea eta genakan ja finala irazita zeula ikusita eta gozatzea atea gea eta nik uste partio politia indeula eta... Pelota bizitxamarra iruditu zaizkigu batipat, beraiek ateatzen zutena, Markel. Bai, lehen urtean antzeko zerbait pasatzitza egun, probatzeko garaian itzaizkigu nahi beste iruditu, baina hemen iteun beruakin pelota boti hartu eta itxusitu india eta behaiena esageratu da pixkat. Bueno, pelota itxusitu dira, baina garaipena ez, Xabi, ze ederra herri hartzeko irabazte Hernanirekin, Nire txapelketa favorito, txikitatik etorri izan geha ikustea eta goain guk txapela lortzea, ostia. Ederra, ametsa eta Markel, bi final bazen ituen jogatuak, galduak, 3. bai, 33 urterekin. Hala dauzkazu ez da, Jesukristoren adinarekin, txapela inoiz ez da berandu. Bai, hori da. Aurten ja 34 ingo ditu, baina baindik 33. Eta lehen urtean berriz egaltzia tokatu zitzaigun, aurrenekoa berriz oain dela urte asko izan zen, eta
Egia esan oso polita. Azkenean taldia osoa juntatzea eta denako bizitzea oso polita. Hau kontratu bat sinatzea bezala da. Txapel honekin beste urtebete pelotan jarraitu beharra daukazu gutxienez. Bueno, ikusikoa ez da guzteko asmoikan egia esan, oraindik disfruta ditu dugu, eta bueno, oraingo zentzat ez da asmoikan. Xabi, bukatzeko, Hernanira joaten naizen bakoitzean tabernan lanean ikuste zaiut, gaur barraren beste aldean ospakizunetan bai, ezta? San Juanak zintzo pasaiztiu eta orain ospatu barra da guztizik. Ondo ospatu bikote eta eskerrik asko. Hortxe, txapeldunen hitzak. Gorka, pelotan egoki. Bueno, egi esan oso guztua honauk. Notatzen dek hemen zein dan dakina. Eta bueno, oso ondo torriko zaia gaurrekin egotea beste unen batekin egotea tokatze bat zaiake, bueno, ari pixko aterat uste. Oentzen dago, lanera joan beharrak sariak ematera edo zerbait, edo nerekin geldituko ez sari. Orain egi esan, etzekiak Iñaki hementzok eta bantxe komentatuko zuen. Galdeiok lasai, galdeiok. Nahi badek etorri agurtzera eta bestela lanean jarriko dute. Izan ere, sari banaketa zuzenean eskaintzeko asmoa daukagu, nola ez? Ikusi nahi dugu podiumeko irudi hori, hortxe ikusten dituzue garaikurrak, plano horretan, bi gazte lanean, zintzo asko, eta aipatzen genizkizuen garaikurrak hortxe dituzue, txapelak ere bai, Gipuzkoako Federazioaren ikurra. Hortxe ageri dira, umeak ere pilotan hasi dira, hause da, etorkizuna, neska zein mutiko zein neska, kantxa barruan pilotan, baina itxoren egin beharko dute pixka batean. Sari banaketa, astera baiti joa, momentu batetik bestera. Hernaniarrak gorriz, adunarrak urdinez, hainbat urdin ikusi ditugu, adunan etzen jende askorik geldituko gaur. Gorka berriz ere buelta naiz, beraz nerekin egongo aiz. Libre emantziak hasike. Bueno, hemen jarriko diagu lana. Iñaki Beak, Gipuzkoako Federazioko presidentek, eta gero foru aldundiko langile batek esantziak emango ditula. Beraz, foru aldundiak ere, Gipuzkoako foru aldundiak ere izango du, bere ordezkaritza, eta estimatzekoa da gaur hona etorri izana. Amabi urte baziren, ez zuela txapelik irabazten, 12 urte, ez dakit, orain okertzen ez zotena izan ari, 2012tik dago irabazi gabe, beraz 14 urte, baziren txapelik irabazten ez zuela Hernanik, baina lehorteari amaiera eman dio gaurko honetan, eta esan dugu hurrengo urteetan ere oso ekipo sendoa eta fidagarria izango dituela. Behonda izuela Hernaniar guztioi, Rufino Rekalde zoriondu dugu, Joritz Arrieta aritu da gaur entrenatzaile lanetan, guraso talde bat ere ari da lanean, zintzo, ez da erresa, pelota eskola batera matea zamat, gora bera izaten diren gorkaik badakik gurasoekin, mutikoekin, lan zailadek, neketsuadek. Bai, lan asko egin behar izaten dek, astero, entrenamentuk, partidu jarri, garreun gaina, bueno, geroz aukera gehiago zuztea gaztek, eta partidu jartzeko geroz eta arazo gehiago gotetuk, bateko futboleko entrenamentuk, besteko futboleko partidue, urruna saskibaloeko partidue, urruna frontoia ere libre ez da hola, ze garreun batik, ekitaldi guztik askotan frontoien bertan egiten dituk, eta bai, jende askok lan asko ikendik, musutruk gainean, eta bueno, lan handi edek askotan baloratzen ez dan zerbait, baina hemendik, bueno, klubetako langile guzturi eta eskerrak eman iken duen lan guztingatik, eta bueno, udaran behintzat oporrak hartzeko aukera izango diteko atzuk. Hernani, 24 herrietan onena, 24 herria aipatu dugu parte hartze, oso handia. Irakurtzen jardun dut pixka bat eta izan dira urteak, eta ez orain dela aspaldi, 16-17 herri izena ematen zutenak, eta aurten 24 eta kopuru oso borobila iruditu zait, eta 24en artean onena Hernani. Oso herri pilota zalea Hernani, Naparrotik ere jendea etortzen dek, Goizuetatik, Aranotik, bizitzera esan nahi diat, Ereñozu ere hortzago, Hernaniren parte,
eta pelota bizirik zegoen herria de Hernani. Bai, zalantzi gabe. Eta aipatzekoa adunarrak eukitzen adituken jarrera, bueno. Kirolari beti irabazi nahi izaten dik, baina, bueno, garrantzitsu izaten dek, galtzen dekenene, bueno, aurkari zorionak eman eta jarrera positibo bat eakustea, eta hoxe aipatu nahiko nekek, ez? Hemen adunarrak, Hernaniarrei zorionak emanez, asko ikusizkiu besarkadak ere bai, eta, bueno, hemendik zorionak emane, behaiei berriro ere, egin ditxeken lana ikiarri izan dek, lehen aipatu duna, 500 herriko, herri bat hemen finalen egotean ikuste behantzako amets badala, eta bueno, bihartik aurrea asko baloratuko dieken zen. Aduna, pelota bizirik adunan ere, eta oso herri politia, zoragarria Samonikek, askok agian ez dute ezagutuko aduna, eta dei egiten dizuet, gonbiatzen zaituzte, ezagutu dezazuen, zeren eta oso dotore jarritako herria da, frontoia bera ere arrizkoa, losa arrizkoa, garai batean goenkalen eta pelota apostuak pare bat aldez egiten zizkietan, eta adunan grabatzen zizkietan goenkalek pelota partiduak, bai? Maria Luisaren funerala andoainen grabatu zian bezala, oroitzen nauk, eta han izan inoan zuzenean ikusten, Sorabila auzoan grabatu ziten Maria Luisa zenaren Pontxu Odriozolaren funerala goenkalen. Ez zeozin hori ikusi bauan. Bai, eta pelota partidua berriz, bi apostu entzat badizkiat gogoan, Txapas eta Zeiz eta adunan, eta zerbait egati du, frontoia oso politia dekelako, eta bai, aduna oso herri politia, eta Hernani ere bai, nola ez. Aukera eharra, goizen joan, frontoien saio erbatin, eta gero saharrotegi eharra ere bazuke ondon da. Saharrotegi zabala eta aburuza. Oidek, bi. Eta, bai, tzekiat orain zabalik egongo dituken, idearik ere etzeukiat. Baina plan dotorea, dudari gabe. Mendi buelta bat egin. Eta pixka luzatzen ari dek, sari banaketa. Baina momentu batetik bestera hasiko da, eta gazteak itzuli dira. Armailetara, kanpoan barrena ibili dira, baina hortxe, garaipena ospatu asmoz. Donostia pilota irudietan hortxe ikusten duzue. Bizirik dagoen frontoia eta Armailek ere xarma berezi bat baditek gorka egurrezko eserlegoak zeuzkite oraindik jarrita. Bai, eta zenbait frontoitan ikuste ju, joan da hemen egoteko eta oso eroso dituk, eta esan graba Armaila hauek eharra dituk pelota zalentzak. Partiduak beharrezkoen, partiduak. Gipuzkoako pilota federazioko langileak lanean. Larunbat arratsaldea da, baina hau ez dute jairik gaurkoan. Hortxe adunako ordezkariak, Cristina Rodríguez, alkatea, lehenengo pertsona hori, eta ez diat uste kasualidadea dekenik. Galtza zuria jantzi datorri deketxetik. Eta beida, hau fijatu baina bai, egun politxe, galtzetxurikin etortzeko. Hortxe adunako pelotariak, kadeteak, juvenilak, eta nagusiak. Iparragirre eta Barriola, Buruza eta Zestau, eta Olosa Astieta, Joanes Zestau, eta ordezkoak ere bai. Miguel Ángel Zestau ere bai, eta hortxe Iñaki Lizaso, Gipuzkoako presidentea buru dela, aipatu dizkiagun, garaikurrak. Esparadrapo erabiliarekin egindakoak. Bai, eta orain ikuste ju, hemen 6 pelotari ikusi dizkigu gaur lanen, baina aipatu berriro ere, ordezkoek eitzen diteke lana, gaur, esan bezala 6 jokatu dite, baina txapelketa oson gehion beharra izan duek, eta hori ere, hemen dioken, gaur txapela ez dite jantziko, baina
bueno, zorionak eman indako lanan gatiote. Hortxe, alkatea bera ere, pozik, nola ez, aduna gorenean jarri baitute gaurko egun honetan. Eta Iñaki Lizaso ere ikusi hau eta lana inork egiten balimadik, honetxe egiten dik. Bai, lehenea aipatu juta, esan, harrigarri edek, ze aktibo egotean, bueno, ni ere ibiltzen hau, federazion, hor talde polite sortu zuen Iñakik, baina, bueno, diferentzia hundikin behadek lanik gehien egiten duna, aipatu garrazo baina, lan guztioi musutruk egiten dikela, eta, bueno, honi eozin garaitan mezua bialtzen diote ozin zalantzakin eta 3-4 minutuak erantzuten dut. Eta ez federazioa magarri gorka behartzanak idiota eskolan eta asteotan ere kampusa jarri din martxan eta mila galtzen da. Klub asko oporreta jungo ditukela guain, oporrak izango dizkela, baina hauek ez. Hauek orain ez kampusa montatu diteken. Iruitze zaiak, honek oporrak lehenko baten komentatu zeakean gradu bat egiten nahi zala, master bat egiten nahi dala, behar zana eman, Gipuzkoako Federazioan presidente. Bueno, holako pertsona gutxi oten ditut, herrintzako lanen haitzen dienak, beharrezko ditut, bera funtsezko. Bueno, iritzaia behak lan hontan gozatu egiten dikela, baina, bueno, nahiz eta beha guztu egin, baloratu beharrazok egiten diken lana eta alda nahi debentzat aipatu. Dudari gabe, hortxe Iñaki Lizaso, pilotari guztiak, titularrak zein ordezkoak zoriontzen. Titularrek daukate txapela buruan, hortxe, kadeteak eta juvenileak, Arsuaga eta Zugasti, Oses eta Alberdi eta Apaulaza eta Lizeaga eta Joritzarri eta entrenatzailean lanetan ere bai meritua. Derena baita, elastiko gorriarekin, 2026ko Gipuzkoako herriarteko txapeldun Hernani. Bueno, eta pelota utzita daula, Joritzarri eta planta errazuk, ekoen dioken, Bai, pelota bai, baina kirola utzita etzegok. Ez, honek kirola ingo dik. Eta alkatea, hortxe irudietan, uste diat alkatea egela, iseuro ala horka. Egi esaten nahi badek, ezeket ideaik ezein da. Hanka sartzen ari nagoen ni hemen, Berdinik, Hernani harra behintzat. Hernani harra. Hortxe txapeldunen irudia, giro bikainean, txapelak buruan, garaikurrak eskuan, eta pilota bihotzean, Gorka Altuna. Horea eta plazerra izan egiregin hemen jardutea 3 orduz, guk ere pelota maite diagu, eta seiko diagu pelotaren alde lanean. Berdin, Jon, justo hona, guantxe esan degiru ordu, motxego, eritxuzeak egi esan. Bueno, pelotaren ingurun gauz askotaz itzen diu, partu komentatzez gain, eta hoxe, segi ez daun pelotaz gozatzen, da ea beste baten ikusten da txoten. Eskerrik asko Gorka, segi lanean pelotaren alde, eta zuei ikusentzuleoi, besterik ez Donostiako Atano 3. pilotalekutik hortxe, Hernani eta Adunako pilotariak eta alkateak elkarrekin, giro bikainean izalegea ezeren gainetik, eta horixe, gaurko garaipenik handiena. Bi herrien arteko batasuna, gogoratu, 2026ko Gipuzkoako herri arteko txapelketa, Hernani irabazi duela, gure partetik, besterik ez, ondi izan, eta beste bat arte, aio!